Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur euskararen eguna denez, irratsaioa euskaraz egingo du. Tira, egia esan, egunero bezala, ezta? Urteko 375 direlako euskararen eguna. Beraz, kontu zibili, euskaraz soilik abenduaren 3an aritzen diren pertsona, erakunde eta enpresekin. Euskaraz arro bizitzeko eskubidea dugulako egunero. Garazi Arrula Ruizek korrikako mezuan idatzi zuen bezala, ez altxor, ez oroitarri, ez toponimia. Euskarak hegemonia hartzeaz ari gara. Ez agur bat, ez txapa bat paparrean, ez lur zatitu bat. Ez da fenomeno meteorologiko bat, ez gastronomia huts, ez borondate libreko kontsumo gai. Ez da brilli-brillizko bilgarria, ez trukerako txampona. Euskarak, bai euskarak edertzen du mundua. Bai euskarak edertzen du mundua. Hirurogeita 15 bete ditu gaur Euskararen nazioarteko egunak. 1949ko abenduaren 3an egunaren lehen edizioa ospatu zelako, Eusko ikaskuntzaren ekimenez. Eskuararen eguna izenpean Lapurdiko, Nafarroako eta Zuberoako zenbait herritan ekimenak egin zituzten hizkuntza sustatzeko. Euskal Herritik kanpoko euskal komunitateek ere ospatu zuten eguna hainbat hiritan, ezagunena agian Buenos Airesko laurak bat elkartean egindakoa. Ia menderdia igarota, 1985ean Eusko Jaurlaritzak eta Euskaltzaindiak egun hau instituzionalizatu zuten. Jatorrian, Francisco Xabierkoaren heriotza du. 1552an hil baitzen egun honetan, eta esaten denez, euskaraz egin zituen bere azken hitzak. Goiuri. Zer. Gure kafe makina berri iristen ari da. Iritsi da. Pauso handiak eman ditugu euskararen normalizazio prozesuan, baina ezin dugu ukatu Hego Euskal Herrian gaztelaniak eta Ipar Euskal Herrian frantsesak eragin handia dutela. Gaur egungo euskararen egoera ulertzeko testuinguru pixka bat behar dugu. Historiari errepaso bat emango diogu, euskararen aurkako erasoak aspalditik datozelako. Agirietan agertzen den euskararen aurkako testigantzarik zaharrena Oja Castro Errioxan degoen herrikoa da. 1229koa. Garai hartan herri horretako eskualdean euskara zen ohiko hizkuntza, baina Gaztelako Ibar jaunak urte hartan Oja Castroko biztanleei debekatu egin zien epaiketaren aurrean euskaraz aritzea. Alkateak eta herritarrek haserretuta Ibar jauna baitu eta ez zuten askatu Gaztelako Fernando Hirugarren erregeak euskaraz hitz egiteko eskubidea aitortu zien arte. Bilagunari ziren ez da bait betean, biak ziren euskaldun zintzoak ustean. Gordeta dagoen bigarren agiria Oska hirikoa da, 1349 urtekoa. Aragoiko koroaren mendean zegoen eta arabirarekin, hebraierarekin eta euskararen erabilera debekatu zuten aragoitar erromantziaren erabilera sustatzeko. 19. mendera arte indarrean jarraitu zuen araudi horrek, baina gerora kendu egin zuten. Eskerrak? Tira, eskerrak ez. Araudiak kendu zuten ordurako euskarak guztiz desagertua zegoelako zonalde hartan. Beraz, ez zegoen legearen beharrik. Distira guztiak, ez dira urre. Zearen kontra, ez zaitezte matu, amore eman. Ez minik sentitu, ez penarik hartu, bizilege da. Goazen 18. mendera. Eskolan gaztelania soilik erabil zitekeela ezartzen zuen agindua plazaratzeaz gainera, kontabilitate liburuak ere Espainiara zeramateko agindua eman zuen Carlos Hirugarrenak 1772an.
Arandako kondeak 1776an euskarazko liburuak debekatu zituen. Eta Frantziako iraultzaren garaian, Barerri izeneko txostenak frantsesa bakarrik erabiltzeko gomendio eman zuen. Horren arira, 1784an Biltzar Nazionalak Gregor izeneko agiria adostu zuen, non patua eskualdeko hizkuntza guztiak txikitzea eta frantsesa inposatzea erabaki zuen. Gau baten Che Guevara hiltzuten lurpean aztu zuten. Eta 19. mendean mota guztietako legeak ezarri zituzten pentsa Espainiako Carlos Laugarrena erregeak Espainiako gortetik kanpoko antzerki eta konpainien lanak gaztelania ez beste hizkuntzetan ezin zirela antzeztu agindu zuen 1801 Euskal antzerkia gauza ederra da, baina bereziki beldurra zieten euskarazko antzezlanei. Izan ere, urte batzuk beranduago, berriro ere euskara espreski debekatzen zuen legea ezarri zuten Espainiar gorteek Isabel Bigarrenaren aginduz. Bueno, Carlos Laugarrena Isabel Bigarrenaren aitona izan zen, badakizue zer esaten den, nolako zura, halako ezpala. Derrigo Hilkutxa batzu zehaskatik Urrun dira hortziko Ni ez naiz zigorretan hilko Aretzan eroriko naiz Eta entzun hau 1883an zigor fisikoa ezarri zen euskaraz mintzatzeagatik. Ai, askoren mina, tontoen atsegina. 1857an Espainiako Moiano legea ezarri zuten eskola ikasketa gaztelaniaz baino ez zirela izango zehazten zuena. 1862an egun oraindik ere indarrean dagoen notariotza arautzen duen legea onetsi zen. Bertan, agiri publiko guztiak gaztelaniaz idaztera behartzen da. Iparralden ere antzeko, 1833an Mauleko barrutiaren inspektoreak euskara hezkuntzatik baztertzera erabaki zuen eta 1856an BE Pirinioetako prefetak lehen mailako hizkuntzan euskararen ordez frantsesa ezartzeko agindua eman zuen. Han ere, zakurrako nutxik. Egunak igaro Aspaldi ez dakitze argi den zertzen iluntzen Eta gerturatu gara 20. mendera, 1902an Emile Combes Frantziako 3. Errepublikako presidente izendatu eta berehala Katiximan, hau da, kristau ikasbidean euskara debekatzeko baimena eman zion Pirinio Atlantikoetako prefetari. Urte berean, Espainian Alfontso XIIIaren eta Romanonesen errege aginduaren bidez, beren hizkuntza eta dialektoetan irakasten zuten irakaslei zigorra ezarri zitzaien legez. Eta 1923an Primo de Riverak izenpetutako legearen bidez, ekitaldi publikotan euskara erabiltzea debekatu zen eta handik 2 urtera beste lege hau ezarri zuen, Real Orden del 13 de octubre de 1925 sobre propagandas antipatrióticas y antisociales. Bada garaia noizbait ezagun guda hori galedo iraba. Zabalbideak eta aireak gure hizkuntzak har dezan arna. Eta frankismo betean, agintari faxistek euskararen erabilera debekatu zuten gaztelania ez den beste hizkuntza eta dialekto batzuk hitz egiteko debekoari buruz xedatutako hausten duen oro salatuko da. Eta 1938an euskal izenen aurkako guda hasi zen. Honela zioen maiatzaren 8ko aginduak. Aberriaren batasunaren kontrako esanahia duten izenak daude, adibidez, Iñaki, Kepa, Koldobika, eta esanai separatista ugazina duten beste batzuk. Eskerrak gauzak zertxobait aldatu diren. Bai, horixe gora euskararen eguna eta gora egunero euskaraz irratsaio bat egiteko aukera izatea. Bibagu eta biba gure gonbidatuak. Aitor helduaien dator BBK Mendifilm Bilbao jaialdia hitz egitera ostiralean hasi eta abenduaren 15 bitartean Mendiko zinemaren hiriburu bihurtuko da Bilbo. Eta Maialen Teiari etorriko da musika garaikidea hitz egitera. Aurrekoan ez genuen astirik izan dena aipatzeko. Eta bi begi Euskadiko jaialdi veganoaz ariko gara, asteburuan ospatuko dute Fikoban. Ba, izu entzuleok, abenduak 3 ditu gaur.
1000 urte bat pasada, euskaraz egitea debekatzen saiatu direla, eta hemen gaude, euskaraz zuekin kafea hartzeko prest. Bigarren kafean, Naiz Irratian. Zuekin entzuleok, Julen Goiketxe Orbegozo jauna, egunon? Baita zuei ere. Gaur luzeako zekea, Bai, maratoia. Goiuri ezei zarande handerea, egunon? Kuku. Kuku? Bai. Kuku? Mugitu zure kuku? Kuku. Kuku? Bai. No, kuku. Kuku, besterik ez. Wow. Eta entzuleok izketan ari zaizuena, Uinigo Asensio Lurbide gaur, bigarren kafeak 873 du, goizak 10:17 minutu, abenduak 3 dakizuenez, eta gu hemen 3, Laister 4 izateko, eta zuekin, 1000 izateko asmotan, urrengo 2 orduetan, bat egiteko hementxe Naiz Irratia. Bigarren kafean zarete. Nora ipuinak lokantak, nora balkoitiko zartak, faltan zaitut denak nora, musu daratiak nora. Goizeko 10:19 minutu dira, gauza mordoa gaur zuekin elkarbanatu beharrekoa, ez da euskararen eguna delako, badakizue, egunero guretzat ere euskararen eguna badela, baina gaur horrela tokatu da, abenduaren 3 hemen gonbidatu, lagun, eta kontu asko zuekin elkarbanatzeko, eta kontu horiek asko txatean dauzkagunek, Gorkak badio egunon, nire maite duta da Durangoko azoka, zenbat elkarrizketa hitzartuta, nervioso nao, egingo deu selfia, hoixe ingo dula selfia, Gorka, hoixe ingo dula. Zorionak euskera eta zorionak ni euskaldun berria naizelako, zorionak Gorka, nire euskaldun berria naiz, Gorka, edo euskaldun gaztea esaten du Mai Gorostia, ezta? Beraz, da denak gara berri tarteka euskerarekin, beraz, zorionak euskeraz. Ari zareten guztioi, Edita Brokosek egunon, Gorkak dio, gora kultura, dantza galdudet, batzu errepikatuko, gaur bihar bai. Euskararen eguna, bihotzako, mueve zure kukua, dio, hemen norbaitek txatean, Goiuri, mugitu zure kukua. Mugituko dut. Maite duten tarteari helduta abiatuko dugu gaurko saioa, eta Julen Goiketxe Orbegozo izango da maite duta esaten lehena, baina gure gaurko lehen gonbidatuari ere nolabait, ohartarazpena, maite duta eskatu egingo diogula Laister, beraz prestatu da dila. Julen, zina zure maite duta? Nik aurreko batean aipatu nuen, hor abenduaren 14an badugula, herrian, kontzertu berezi xamar bat, duela urte mordo bat izan genuela, bertsio talde bat, zuzeneko karaoke ere ditzen genion, ze azkenean, abesti bakoitza pertsona batek kantatzen zuen, eta arrazoi bat eta bestea medio, aurten 12 urteren ostean kontzertu bat egiteko erabaki hartu genuen, eta aipatu nuen pereza puntu ondixamarra ematen zidala, berriz ere hori dena martxan jartzeak, baina lehengo larun batean izan genuen nolabait ere ensaio orokorra, eta jendea sasoian ikusi nuen, 12 urte eta gero lehen hain gazte zirenak orain are gutxiago dira, baina oraindik ere letra gogoratzeko eta gaitasuna badute, eta jendea txukun aritu zen, eta horrelako ensaio, ia 7-8 orduko ensaio bat egin ostean, gauza gondo daudela ikusteak, ematen du puntxu bat,
abenduaren 14ean izango den kontzertu hori, ondo atera litekela pentsatzeko, beraz, motxean, horixe, nire maite duta. Goiuri ez izarandia, zein zure maite duta? Begiran ere maite duta da, deialdiak egiten direnean, elkarretaratzak egiteko, manifestazioak egiteko, horrelakoetan, jendea agertzen denean. Ze tamalez ez da beti gertatzen, eta batzuetan horrelako deialdietan izan mugimendu feministak deiturikoan edo ez dakit euskara berriro erasotu dutela eta ez dakit euskaltzalen topa guneak deitzen duela horrelako elkarretaratze bat, askotan jendeak geroz eta konpromiso gutxiago duela esaten dute adituek, geroz eta militantzia gutxiago dagoela zentzu horretan, eta egia da, horrelako elkarretaratzea askotan, antolatzaileak eta bizpahiru lagun agertzen direla. Eta atzo egintzen, gure herrian deialdi bat Pasaian, larun batean hil zuten emakumearen, heriotza matxista hori salatzeko, eta ilun zegoen, arratsaldeko 7:00, euritantak ere baziren hemenka, eta pentsatu nuen, ez da inor azalduko. Ez, beste heriotza bat, tamalez ohitzen joan gara, eta gaur jende gutxi etorriko da, eta tira, jendea bazegoen, etzen horrela manifestazio masibo bat izan, baina jendea bazegoen, eta pozten naiz horrelakoak ikusten ditudanean. Gehiago poztuko nitzake, beharrik ez balego, manifestazioen beharrik ez balego, baina oraindik badago, eta orduan herriak erantzuten duenean horrek sortzen dit horrelako goxotasun bat, barrenean. Maite duten festa honetan, beste lagun bat gonbidatu behar dugu gurekin bat egitera, gerora gonbidatu izango da, baina oraindik bigarren kafeko lagun kokatuko dugu, saioa hasi berritan dugun honetan, Aitor heldu haien egun honetan, ongit horri berriro. Berdin ekipo, egunon. Ondo altzara? Oso ondo. Saltxan dagoeneko? Betian, euntxi betian, ostiralian abituko dugu gure festa, ze hauntza behi da, dena prestatzen ontxe. Zein da zure maite dut, Aitor? Begira, horrela, tita bateko narrapatu nazu eta gaur utziko jazen maitasun histori bat kontatzen. Noski! Baina pia materialista izango da. Hor kanpoan ikusten duzu, korbeta txiki hori. Bai. 30 urtetik gora. Nirekin. Eta bizikleta bada, bigurpil, eta haren kuadroa, eta zera guztiak, eta nera ben nintzen ezkeoztik konpainian izate dut beti, eta kalean batera eta bestera ibiltzeko bizikleta oso kutxuna dut, garraio bide bezala irutzen zait gaur egon bat dagoenik eta berdeen edo ekoen edo denan delakoen ibilgailua izan litekeela eta ara eta ona beti eraman izan du nau, bai bidaietan eta bai tarte motzeko ibilidetan, beraz, korbeta, hau zeuretzat, gaurko maite dut. Materialista esan duztunean, nik beste zerbait espero nuen, hau amodio historia bada, goitik bera, eta bainarik gabeko amodio historia bat, beraz, ze ona, korbeta, hortxe gure laboratik ondoan aparkatuta. Nik maite dut, pixkat promo egiteko ere baliatuko dut, atzo Josu iztu eta etorri zen ona, gaur Antxon Bandres bidaiarien txokoan egingo dugun emanaldiarekin. Duela 10 urte estrenatu nuen gaurko egunez, euskara munduan dokumentala. Asko aldatu da bizitza 10 urtetan, 10 urtek asko ez dirudi, baina gogoan dut nola abiatu nintzen, banketxean kreditu bat eskatuta dokumentala grabatzera Ameriketara, eta euskararen egoera zeintzen, eta jende gazte eta heldu, eta nazten zirenan deserri, nazten zirenan migrazio, nazten zirenan nostalgia eta herrimin, eta dokumental bat osatu nuen gerora, eta horrek dokumentalen bidea nolabait jarri nindun ere, orduztik batzuk egin ditut, 10 bat egun eskaxetan banoa berriro Ameriketara, Mexikora eta Kolombiara, oso bestelako dokumental bat grabatzera, eta behin hemen gure laborategian izketan ari ginela, uste dut Goiuri berak aipatu zidala, izue, 10. urte horrenarekin zerbait egin beharko dugu, edo duzu, edo, zer egin, eta lago batean Josu iztu eta lagunari eta etxeontako kolaboratzaile ere baden ari zen aizu igual. Antxe bidaiarien txokoan, abenduaren 3 baliatuta eta
hoixin behar diaulata. Bueno, gaur arratsaldeko 7:00 plazer duenak Tolosan euskera munduan dokumentala estrenatu proiektatuko dugu 10 urte beranduago, eta ondoren solasaldi izango da, eta esan ilusio berezia egiten dit. Pixkate duela 10 urteko dokumentalista hasi berriarekin konektatzea, eta ikustea zer egin nuen, nik urte asko diratu dela dokumentala hau ikusi, urte batzutan bai pasan ituen hainbat hitzaldi ikastetxetan, gaurko egunarekin ere askotan deitzen zuten, hau edo beste egiteko, baina denbora bat da ez dudala ikusi, protagonistetago batzuk dagoeneko zendu dira, eta beste batzuk, oraindik lagunak ditut, eta Mexikora joaten naizenean, edo Estatu Batuetara joaten naizenean, edo bestelako lekutara nuanean, antxe daude, eta harreman hori mantentzen dut, beraz, emozio asko mugitzen dizkidan dokumentala da, eta poza ematen dit gaur euskararen egunean, beste behin ere, askotan tokatu zaitau emititzea edo proiektatzea gaurko egunetan, erakutsi eta behar bezala, gerora, bidaiari zale direnekin, hor badagoelako dokumental horren atzean, bidaia handi bat, elkar banatzea eta izan dadila gaurko egunarekin edo danakoarekin. Eta ezin duzuen entzat, EITB-ko nahieran primeranen ikusgai izango duzue, Kori Mafineseko iztetxearen webunean ere hor ikusteko dago, beraz, plazer baduzue, hurbildu eta bestela ikusi nahi duzuenean. Zuko aukera parega daukazu, Goiuri, lehenen aldiz ikusteko? Ikusi dudala dagoeneko. Eta zera ere, lotxagabea. Eta beste maite dut bat ere badaukat, maite dute goizetik esnatu eta oparitxoak daudenean imeilean. Zera, olentzero gauean bezala xez, eta gaur goizeko 8 eta 11 minutuetan, dagoeneko etxetik honako bidean nebilela, Joserra Senperena estimatutako pianistaren, musikariaren eta lagunaren imeila jaso dut. Bueno, finean kontatzen du, azken 3 urteetan bezala, Ricardo Aldarondo gonbidatu duela, bere Diskos Mon Onkel podcastaren extra de Navidad atalerako, eguberri kanta bat egitera. Eta aurten batez, 2 izan dira, baina lehenengoa, entzuten ari garen hauxe, bestea, abenduaren 16an argitaratuko dutelako. Eguberri Zuhaitza du izenburu, eta ohiko kolaboratzaileak izan ditu ondoan Patxi Zubizarreta eta Easo Eskolaniak, Patxi Zubizarretak hitzak jarri dizkio doinuari, eta Easo Eskolaniak Gorka Mirandak zuzenduta kantatu egin du. Eta hemen historia polit bat, erresistentzia historia bat, kanta honek Julia Butterflyk Kaliforniako sekuila batean eraiki zuen Gabonetako zuhaitz bereziari buruzkoa da. Bertan 2 urtez bizi izan zen protesta ekintza gisa. Egur konpainiak eraitsi ez ezan. Eta Gabonetako espirituari egokituta, olako mezo ekologiko hori eta ondamendi naturalaren eta krisi klimatikoaren negazionismoaren gorakadaren garai hauetan, iraultza edo resistentzia bada musika egitea. Joserra Senperena, egunon eta ongi etorri berriro bigarren kafera. Egunon. Bueno, esan da bezala, poza hartu dugu gaur goizean, zure mezuarekin, nik askotan izaten dut Goiurirekin alako borrokatxoa, naizela oso Gabon zalea, baina gero normalean Gabonetako kantak izaten dira nolabait, gertu gertatzen direnean, kanta berriak datoz, poza ematen didate. Hori izaten duzu, Senperena dagoelako telefonaren bestaldean. Ez, benetan poza ematen didate, nolabait rekonziliatzen naute, ez dakit igual betiko Gabon kantuek alako tristura edo nostalgiaran armatelako, eta aldiz, kantu berriek, beste giro batean murgiltzen naute. Beraz, pozez hartu dut, benetan diot, Goiuri, naiz eta ez dudan orain ukatuko, ni Gabonen Grinch xamarra naizela. Joserra Senperena, ondu duzu, aurten ere, eta pentsatzen dut urte amaiera hurbiltzen den aldi bakoitzean, buruan ere bueltaka badabiela hori, ez? Ricardo Aldarondoren deia, eta Gabonetako kantu bat, edo 2 kasu honetan egitea, heltzen diozue horri, eta uste dute ilusio zer heltzen diozuela nolabaiteko, lan edo arduratxoni. Bai, Gabonetako kantuek badakate zerbait berezia, ez da? Zuke izan duzu, tristuran, nik nuke izango tristura, ez dakit zerra dokan, baina ni ere naiz Gabon zalea, baina Gabonetako musika bai, eta batez ere, Estatu Batuetan, eta egindako eguberri kantak, zoragarriak iruditzen zaizkit. Eta hor, Sinatra eta haiek guztiek grabatu zituzten diskopila bat, eta rock anglosajonean ere, Dylan eta Rod Stewart eta Clapton eta abarrek,
grabatu zituzten Eguberi kantak, adibidez, hori ez dakagu gure artean, ez da? Hemengo rock musikariek ez dute egin, ez da Espainian ere, ez da? Edo oso gutxi. Eta, bueno, eta Ricardoren gonbidapena beti ongi etorria da, eta aurten ez bat, baizik eta bi egin ditut, eta, bueno, hau da lehenengoa, Eguberri Zuhaitza. Ederra da, hementxe aipatu bezala, bueno, elkarlan horretan Patxi Zubizarreta eta EASO eskolania, Eguberri Zuhaitza, bueno, entzuten ari garet, entzungo du egun hauetan, baina ez dakitzen bat konta daiteken bazabiltzala, bigarren kantu hori osatze prozesuan, den zu kontatuko, baina hortza biltza, bueno, Euskal Herritik urrun gainera, oraintxe. Bueno, Madrid nago eta gaur dakagu grabazioa, baina momentuz Eguberri Zuhaitza hitz egiteko ordua da, eta ondo da, nik zitengo egu hemendik bihaste barru. Hori da, baina jaipa eginda geratzen da, hor pixkat amua bota dugu, ze badakar sorpresatxo bat Jose Rasenperenak, eta ez dugu kontatuko. Eguberri Zuhaitza, eta hemen atzean, aipatzen nuen, Joserra, Julia Butterflyren historia hori, ez dakit inoiz honen pelikularik egin den, Aitor Hildo haieni gero galdetuko diogu, baina oso mendifilm giroan kokaliteken historiare bada, erresistentzia eta horrelako borroka ekologikoaren inguruko hitzak osatu ditu Patxi Zubizarretak, eta horrekin osatu duzu kantua. Bai, nik enun ezagutzen, eta Patxik bidalizizkean letra, orduan galdetu nun, eta ez hau historia reala, eta zatu nintzen Wikipedian, eta bai, oso historia polita, eta beharrezkoa ez da, garai hauetan, batzuk esan bezala, ez da, negazionismoa, eta, en fin, mezu ekologikoa inoiz baino beharrezkoa da, ez da, nik uste. Eta gainera badauka, Julia Butterflyren protesta ekitaldi libra, baina Eguberri Zuhaitza berezi, sortu zuen Eguberri Zuhaitz berezia oso irudi polita iruditzen zait. Umek bidalitako kiseiluekin sortutako zuhaitz hori oso irudi polita eta esanahia duena. Jose Rasenperena, hartuko dugu tartetxo lasaiagoa aste bibarru, bigarren kantuare badatorrelako, baina gaur hola ez ustean harrapatu gaituen e-mail honek eman digun pozorrekin eta Eguberri Zuhaitzarekin egingo ditugu hurrengo minutuak, eta esandakoa, bi aste barru hartuko dugu beste hitzordutxoa zurekin. Erki. Besarkada handi bat, zaindu. Besarkada bat, aio. Bueno, eta okerrezpa naiz Butterfly izena du historia hau kontatzen duen dokumentalak berak. Julia Butterflyren borroka hori kontatzen duen dokumentalak, baina badit urte batzuk dagoeneko. Beraz, zinera eramanda ote zegoen zalantza hori, argituko dugu eramanda zegoen, da uste dut lan gehiago egin direla honen inguruan, baina guk zinea zitzegin behar dugu segituan hemen bigarren kafean, eta ekologia, jasangarritasuna, mendia, natura, dena ere hortzi izango dugu segituan, Aitor Helduaienekin izpide. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Belar artean bakardadean biluzik dantzan, oinak bustirik lurraren erdian belarrarekin jolasean. Pentsamenduak Olatu aparretan dator, 17. BBK Mendifilm Bilbao, mendiko zinema jaialdia.
ostiralean hasi eta abenduaren 15 bitartean mendiko zinemaren industriaren eta oroar mendi giroaren erdigune bihurtuko da Bilbo. Pelikulak, erakusketak, jardunaldi eta ekintza ezberdinak, funtsean mendia arnastuko da Bilbon eta antolakuntzak alegin berezia egin du aurten adin guztietako jendearengana iristeko aurrengan azpimarra modu berezian jarriz. 40 pelikula sail ofizialean, hoietako hainbat euskal zuzendari edo ekoizleenak. Guztia zenbaki hotzetan jarri beharren ordea, urtero bezala hementxe dugu. Jaialdiko komunikazio arduraduna Aitor helduaien eta beraritza ematea izango dugu onena. Aitor, egunon berriz ere? Beren. Esan dugu, lehen ere zerorik aipatu duzu, jadera bat murgilduta, ez dakit oraingoz uretan gerriraino sartuta eta ostiralean jadera bat murgil egin eta ur sakonetara sartzeko prest? Bai, eta utzi dazu aurtengo justu kataloga orentxe aurrean daukat, eta aurtengo kartel nagusiak berriz sumendi batetara eramaten gaitu ez, J.B. Jean-Baptiste Lyotard arrazkilariak ateratako argazki bada, eta hain zuzen gainera aurtengo mendifilm irudikatzeko argazki bezala hautatu izan zena CVC foto mendiko jardueren arrazkilaritza lehiaketan, eta horrek sumendi badauka ez, bero-berotan beraz. Izan liteke gerrirainoko uretan, edo eta bestela garren bero-beroak oso gainean ditugula ez da, bai hortxe topean gaude, ostiralean abiatu eta 10 eguneko espedizioa ja prest daukau, eduki oso erakargarri, polit, interesanteekin aurten, beste behin. Eta bueno, hortarako ja ilusioz. Kanporakoak gero aipatuko ditugu, eskainiko duzuena, izango dena, baina jakin egin nuke horrako jaialdi batek barruko funtzionamendu ere urtez urte nola izaten den, 17. ekitaldia da, eta ez dakit, iazko amaitu zenean egingo dituzu zuen balorazioak eta antzerakoak, eta bilera horietan zer arnasten denez, aurrengo urteari begira, alde batetik pelikulen maila bidez edo, hobetzen edo joan liteke, komatxo artean beti ere, baina jaialdia beraren ingurua ez dira pelikula bakarrik, aipatu dugu gauza asko oroar mendia arnastuko dela Bilbon, nola izaten da urtetik urterako jardun hori antolakuntza taldean? Bai, egia da, begira, mendi kulturaren bilkura, azkenian izaten da ez, egia da oinarri nagusina mendiko zinema izaten dela, eta honen bestean pelikula dokumental hoiek, eina handi batean dokumentalak direnak, fizioa baino, eta hoien guztien oinarrian ibiltzen garela bueltaka ez da. Baina urte osoan zehar, behin abenduan nagusia den festivala jaialdia egin eta gero, hausnarketa etortzen da, baina hausnarketa tarte gehiegi ere ez, ze urtarrilean bertan eta urte osorako menditurra abiarazten dugu. Menditurra izaten da, justu festivala bukatu orduko, handik ale ikusgarrien edo onenak edo hartu, hautaketa hori eiekin negoziatu noski, egile edo ekoiztetxekin eta negoziatu, eta urte osoan zehar batera eta bestera erakusten ibiltzen gara, ezta? Hasi, Euskal Herritiak abiatu eta kanpora begira jarri, eta urten urruti gabe 49 herri edo hiritan izan gea, saioak eskaintzan. Eta hori izaten da hain handi batean urte guztian, nolabait ere lanean edukitzen gaituena, ze geok izaten dugu ardura, pelikula horiek batera eta bestera mugitu eta haiekin batera bideiatzeko, ezta? Eta gero hor tartean egoten da, hoxe, deialdiak ez da. Deitu kartelaren deialdia bera, edotan noski, deialdi nagusia. Pelikulak, filmak aurkezteko epealdi hori. Udaberri erdialdean aktibatzen dena, eta uda sartu aurretik, iraila erdi partean orduantxe isten duguna. Kalitatea hobetzea beti nahi izaten da, baina hori uztaren baitako izaten da. Eta uzta nolakoa, kalitatea ere alako ekarretzake ez da. Egia da, mendi zinemagintzan industria hori nik uste oraintxe oso indarrean dagoela, sekulako kalitate maila dago nazioartean eta hemen bertatik bertara ere egiten ari diren gauzetan, eta lehorretik kalitatearen zera hori ez, gure kezka edo ardura hori nik uste nahiko hasieran bermatuta egoten dela. Aurten eta era berezian, pentsa, kanpotik ere, aitortu digute, ze nazioarte mailan aitortu beharra dago, Bilbo miran dutela, eta aitortu zaigu industria horretatik aurten egindako hautaketa edo selekzio hori, dauzkagun 49 pelikula horiek oso onak direla. Hautaketagatik, zorion bat baina gehiago jaso dugu dagoeneko. Hortxe ari gara, trailerra entzuten eta streaming bidez jarraitzen gaitu zuenok, ikusteko aukera ere baduzu, Streamingarekin bat egitea soilik trailerra ikusteko eta hortzak luze jartzeko dagoeneko. Bestela, bilatu trailerra mendifilmaren webgunean eta gozatu, baina, datorrena. Amu aparta ditor, trailerra bera.
Bai, pelikulen sorta hori, ez da, azken batean hori xetan ari ginen, ez, aurtengo pelikulen eta, bueno, hautaketa lan horren ondorengo emaitza, nik uste oso polita dela eta trailer horrek ja puntuan jartzen gaitu, ez da? Bai. Horrek berak akaso, esaten duzu ez, ja jaialdia bada, erreferente moduko bat, jendeak jaialdien egon nahi du, horrek berak bere arriskuera izan dezake, erosotasunean erortzea, baina zuk esan duzu, dokumentalez aratagoko eskaintza dago, egitara oso zabala dago, eta aurten azpimarra berezia, sarreran ere aipatu dugu, txikienak jomuga bezala ere jarri dituzue, ez dakit jaialdia aurrengan aurbildu nahi duzuen, aurra jaialdira gerturatu nahi duzuen, bero hor gaur magikoa izeneko ekintza bat edo antolatu da. Bai, bada ja edizio batzuk kapritxo horrekin geundenekoa, ez da, gogo horrekin geundenekoa, eta bai, garbi geneukan, famili publikoari eta eina handi batean txikienei, etxeko txikienei, eskaini nahi geniela mendi, ez da? Haiena ere egin genuela, eta hartatik sortu dugu antzestua izango den zine saio bat. Les Bobe, Josune Belez Amendizabal eta esango dut, miren? Ane Gebara. Biak mano antzestuko dute eta arilkatuko dute saio hori, eta saio horretan, nolabiteko bidea edo gidoia eskainiko digute 4 pelikulek, 4 dokumentalek, egiteko 3 animatuak izango dira, eta beste bat leizetan, hemen ataungo leizezulo batetara barrenatu eta bueno, leize bat zer den erakusten duen filma da. Eta bai, bereziki txikienentzako 600 laguneko aretoa prest dago Euskaldunan, eta hartatik nik uste oso eguardi goiz polita izan litekela hori, haientzako, haien ingurukoentzako, azken batean filma hauek ere gozatzeko denok daukagu parada, eta bai, keinu hori egin dugu, hori igandean izango da, 2. igandean izango da, jaialdiko abenduaren 14ko igande, larunbat horretan, larunbata eguardiko 12etan Euskaldunan. Eta bai, gogoz gaude, nola ateratzen den saietxo hori. Aurtengoan, Aitor, ez dakit, are bereziago egiten ote duen baita ere, UOP mendi film saria, Euskadiko eta Nafarroako mendi federazioei emate horrek, urte berezia ari da izaten federazioentzat ere? Bai, eta nola baita azken ekitaldi bat bezala izango da eientzat, ezta? Urte oso eraman dute mende hurrena ospatzen, Federazion Basko Navarra zelako hura sortu zen ezkeroztik elgetan, eta arrezkero, orain, eta azkeneko jaurte mordo batean, erdi eta erdi egin dituzte elkarrekin, eta bananduta, ezta? Orain badute halako proiektu bat, Euskal Herriko mendi biltzarra deitzen dena, atzera berriz ere Naparroa eta Euskadi bat eginda jarri ditzazkeena federazio mailan, eta bueno, mende hurren hori ospatzen, hemen amaituko da, eta UOP mendi film saria, honen bestean bere 11. edizioan jada, haiei eskaintzea otu zen, eta bueno, ala hobetxita, ala egingo da. Hori guztia izango da, begira, datorren ostiral honetan, hilak 6 egingo den asera ekitaldian, auditoren nagusian Euskaldunan bertan, eta egia esan oso asera ekitaldi, eta utziaz gontaz hitz egiten, potente izango da. Lehen esaten genuen ez, 2. asteburuko highlighta edo izango dela gau magikoa, lehenengo asteburuan egia da, ia 50 gonbidatu izango direla pelikulak eta aurkezen da bar, baina bereziki azmeratu behar da, asera ekitaldi hori ez, non, batetik UOP mendi film saria eskainiko zaien federazioei, bestetik sekulako pelikula eskainiko dugu, Nupse, lehen accesible absolu, eta protagonistetako batekin gainera, hau alpinista frantziar puntako batzuek eliteak Nupsen egindako aktivitate bat da, urrezko pioleta atera zutena argatik, eta Elian Milleri izango da gure artean, top class bat, eta agertokian arka aurkeztuko du pelikula. Bereziki oso korte alpinoko pelikula bada, korte alpino horretan mendizaleak asebeteko dituen pelikula da, baina hain mendizale izan gabe, horretaz, hainbeste ulertu gabe, dokumentalgintza ere gustoko dutenek, engantxatuta bukatuko dute, eta inspiratuta ere bai, hasi eta buka borobila delako dokumental hori. Eta errematatzeko berriz, Kazuya Hireide eta Kenro Nakajima alpinista japoniarrak izango ditugu gogoan. Iaz Kazuya geure artean izan zen, orduan erakutsi zigun bere ibilbideko azken goia jo nahi zuela K2 mendebaldeko ertzetik eskalatuz Kenrorekin batera sokadan, eta udan angeratu ziren ala beharrez. Istripua edo izan zen, eta angeratu ziren, eta bagenuen ja iaztik aurtengo menditurrean euren inguruko pelikula bat, Rope, sokada, eta menditurrean oso ondo funtzionatzen ari zena gainera ordura artean, eta hori gertatu orduko, haren emaztearekin, alargunarekin harremanetan jarri ginen, eta ark erakutsi zigun gogo berezia, Rope artean oraindik ere menditurretan eskaintzen jarraitu genezan.
esaten zuelako ura zera, pelikula ura zela, senarra zuenaren espiritua ongien erakusten zuena. Eta, begira, ura soko emaztea alarguna aipatuta, esan soko eta haien bi seme-alaba txikiak, 5 urte bueltakoak, aurten iaz bezala berriz ere Bilbon izango ditugula, beraz, hasiera ekitaldi hori bukatzeko, haiei tributu omenaldi oroitza hori egingo diegu, oso politia izango dena. Ze badakit, jakin, kazuiak bereziki hemen Euskal Herrian sortu zuela fan klub ikeragarri bat. Bai, jarraitzaile klub oso on bat, bai, zen alpinista zelako, baina batipat ere zen gizasemea zelako. Eta, alde horretik, hasiera ekitaldi hori izango da, bum, hasiera bat, horixe, karteleko Sumendia bezala, ez da? Bum, estanda bat. Hori ezetera ninduan, erupzioan jarriko duzu Sumendia lehen egunean, gero horri 10 egunean eutxi mertzaio. Bai, eta bereziki, onartzen dut, Sumendi horrek gori eutxiko diola lehen asteburu bete-betekoan, ze, pelikula da oso potenteak daude, lehen esan dizuen bezala, gonbidatu asko, eta horietako batzuk gainera oso azpimarragarriak eta dauzkagu, beraz, lehen asteburuan traka handi bat. Bega, azpimarratu nahi dut, esate baterako eta egoitzekin ez, urtetik urtera beti aldaketaren bat edo beste izaten dugulako, aurten 2 asteburuak, ostiraletik igandera ulertuta, bete-betean euskaldunan eskainiko ditugula, eta astebarruko astelenetik ostegunera bitarteko egunak berriz, BBK aretoan Gran Bian. Beraz, 2 egoitza horiek izango ditugula nagusienak aurten. Aitor, esan duzuz, hasierako ekitaldi horretan jada izango dela pelikula zar bat ikusteko aukera, mamian sartu behar dugu, pelikulen inguruan hitz egiten hasi behar dugu, sail ofiziala potente datorrela esan genezake, eta pelikula batzuk aletzen hasita, aurrekoan elkarrizketa ulotzerakoan, nik ezer esan gabe zu zerorrak epatu zen idan izen bat jarriko dizut mai gainan, Flying Hands. Wow. Etxeko produktu bat, zer esateko asko ekarriko diguna datozen egunetan, hilabeteetan. Ze zine komertzialetan ere ja laster sartuko da Flying Hands, urrutik gabe baita ere aipatzen da Goya saritarako hautagaitza bat, eta bai, Flying Hands oso histori politia data. Azteko eta baina azpimarratu, Alborde Films eta Labografias Bilboko ekoiztetxeek sortutako dokumental bat dela, Baltistanen, Karakorumen, Pakistanen egindako dokumental bat da, eta protagonista Anika Bano eta haren alaba dira. Anika Banok alaba erditu zuenean, alaba gorra jaio zen, eta horrek han beraien inguruetan sekulako estigmatizazioa eta esango nuke bazterketa ere suposatzen duela gizarte hartan. Amak ordura artean horren berririk ez zuen, baina jabetu egin zen, eta horren aurrean ameto egin beharrean alderantziz egin zuen, ez da, borrokatu. Eta alaba aurrera ateratzaz bezala, komunitate horri ere eskaini zion gizarteratzeko sekulako bide bat eta aukera bat, urrutik gabe orain eskola bat ere sortuta badute, eta Flying Hands filma dokumental honek ere hori erakusten du. Mallorcan orain dela atzera aste pare bat estrenatu eta ja sariarekin estrenatu zuten, orain mendifilmeko estrenaldi potente hau dator, lehenengo larun batean geure festivalean, eta hortik aurrerakoan, zine komertzialetara begirare jarri, eta Flying Hands. Aurtengo pelikula, markatuetako bat izango da. Ondo saldu duzu Aitor, eta gaitz erdi, ze telefonaren beste aldean daukagu, Sara Blanco, Alborde Films ekoiztetxeko kidea. Sara Blanco, egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Ezkerrik asko egunon. Zer moduz gara, Sara? Superurdurik, asteburunetako gogoekin, gainera Anika gurekin ez egongo da, beraz, pospozik, ze esango dizut. Sara, Aitorrek pelikula ondo saldu digu, ez dakizuk zer erantziz genezake pelikularen inguruan? Pelikularen inguruan, azken finean zuek esan duzuena, Anikaren historia guztizunkigarria da, poteretsua, azkenean ikustean pertsona batek zer egin alduen behar zuenen eskubidea babestu eta defendatzeko guztiz liduragarria da. Ez da bakarrik bere alabaren gandik, baizik eta komunitate gorra guztiaren alde borrokatu egin du haien oturaren aurka, bere kulturaren aurka, eta hori nagusiak dira. Marta Gómez eta Paula Iglesiasek zuzendutako pelikula da. Sara, Alborde Films ekoiztetxeak zer ikusi zion edo zer suposatzen du zuen ekoiztetxearentzat horrelako pelikula baten parte izateak? Guretzat guztiz esperientzia bat izan zen. Hasiera batean, Baltistan Fundaziokoek guregana jo zuten, eta beraiek 20 urtez
eskualde honetan, Baltistan, egin duten proiektuak aurrera eman dituzten proiektua guri kontatu zigutenean, eta nikaen historia kontatu zigutenean, guztiok adostu genuen nikaen historia mundua ikusi behar zuela, eta jendea jakin behar zuela berak lortu zuena. Orduan, bertara heldu ginenean, Pakistanera, eta zuek izan duzuen, Karakorum mendikatearen ingurura heldu ginenean, esan behar dugu, baziera batean, kultura ezberdina dela, ohitura, hizkuntzak, eta gu eskertu nahi genuen hemen publikoan ere, bertan egon zen lantalde teknikoa, beraiek zubia bezala izan zirela guretzat, eta batez ere anikari. Ze berak izan zen, ahalegindu ginduena hori, familiekin egotea, ze azken batean, pelikulan ere ikusten da, nola bertako familiek alako eztabaida dute pentsatzen, merezi du, balio du benetan agian ez daukagun dirua inbertitzea gure seme alaba gorra ezitzeko eta komunikatzeko gaitasuna emateko. Eta hori egiten du gure, bai pentsatzea, beitu nola ikusten duten haiek eta nola ikusten dugu geuk, hori ere gure galdera da. Aitor, Sarak entzuten zaitu, zerbait galdetu nahi duzu? Ez, baina Sara, bereziki eta zeu han izan zinen ezkeroztik, eta zeuk ezagutzen duzu Anika, guk orain ezagutuko dugun Anika, ze emakumea, ezta? Eta zenbat daukan aportatzeko eta zenbat ekarriko digun, mendira arrimatzen garen guztioi. Emakume da, ez daukat hitzak bera lortu duena deskribatzeko benetan. Izugarrizko poterea da, eta ikusten da filman, zelako karakter daukan, ez da atxikitzen ezerren aurrean, benetan. Eta bai, zorte honez, larun bat honetan, egongo da Euskaldunan, eta berari galdetu izango diogu nahi duguna, eta berak bere historioa kontatzea. Baina benetan admiratzeko emakumea. Bai, ze bada esaterani joan, nolabiteko korte soslai sozial hori daukaran protagonista bat aurten mendifilmen ezpairik gabez, bai, badaude beste korte bat dutenak, ez? Deitu Elian Milleri bera, ez? Alpinista bezala lehen aipatu dut, eta beste hainbat badaudea, ez? Alpinista bezala edo zinegile bezala ere, oso izen handikoak datozkigunak aurten, Elisa Kubarska, Bertrand de la Pierre, Michael Dillon, eta alakoak, baina anikak badu nik uste aura hori, eta indar hori, eta hori benetan agertokien erakustea goza bat izango da. Eta ez hori bakarrik, baizik, eta ekipo guztia, Sara, zuek alborde, eta berdin baitere labografiaz, begira, mendin baitere txertatzeko, eta mendin debuta egiteko ere paradan. Eta Sara, norbera prestatzen da esan eduzuek Bilboko ekoiztetxea izan da, Bilboko mendi filmen aurkezpen hori egitea, musikariek eta esaten dute, batzuei etxean jotzea eta etxean aritzetzaiela gustatzen, zuek prestaudete, etxean egun horretarako, aurkezpen horretarako? Gogoz gaute, prest eta gogoz. Eta aipapen txiki bat egin, aipapen bat egin nahi nuen, hitz egin dugu lantalde etnikoari buruz, filma hau da komunitate gorrei buruz, baina ezki filma honetan garrantzi handia dauka soinua. Guztietan bai, baina honetan ere, eta soinua egin duen pertsonak, Euskaldunan egongo da, beraz, bakarrik aipamen txikitzu bat, eta pelikula ikusten dutenean jendea, fijatzea arlo horretan. Sara Blanco, Alborde Films ekoiztetxeko kidea, mai gainean jarri ditugu, pelikularen osagai batzuk, amu batzuk jarri ditugu, jendea erakartzeko, larun batean guztia ondo joan dadila, eta pelikulak bide luze izan dezala. Eskerrik asko! Mila esker, agur! Adio, Sara! Sentitu da bakarrik
luze horituko gineke, Aitor, baina badakizu irratian denborak ere agintzen du, oraindik minututxo batzuk badauzkagu, Flying Hansen inguruan aritu gara, baina sail ofizial eta eskainiko den menu guzti horretatik, entresakatxo bat egiteko ere eskatuko dizugu. Amaitu aurretik. Bai, eta 49 pelikula horietatik batipatera azpimarratu, lehen asteburuan sabatu baterako gonbiatu interesanteekin pelikula onak dauzkagula, esate baterako Herri de Luca, poeta, kazetari eta idazle italiarra bidenabar eskalatzaileare ere badena, bere 70 solo integralak ere egiteko kapaz badena, eta bueno, Europa mailako bestseller bat izanik bera, nik uste horrek ere erakarpen handia sortuko duela, bere Leta Experimentale, larumatean baita ere emango den pelikulan. Gero, barixe ez, bagoaz Elisa Kubarska bezalako zuzendari baten gana, eta ark ekarriko digu Wanda Rutkiewicz, alpinista poloniarra zenaren, emakumea intzindariaren soslai oso politu bat The Last Expedition deitzen den pelikulan. Beste pelikula baita ere zeresan handia emango duena, eta seguru sari nagusien arraston ibiliko dena Un Pasteur, pelikula Frantziako Alpetan gertatzen dena, eta hartzai bat du protagonista, eta haren egunerokotasun erakusten diguna. Eta gero, borixe, asko dagoela elur kutsuko pelikuletan, esate baterako Delegu familiak Antartikara eginiko bidaia bat, edota eski profesionala ere aintzat hartzen duen pelikula bat. Traileran inetik ere desente dagoela, besteak beste Always Alive bezalako pelikula bat etortzen zait burura ez, Hilary Gerardirekin Mont Blanceko emakumezkoen marka eginez, edota gure gandik askoz ere gertuago den Hiru Haundiak proba mitikoaren baitere dokumentala, oso politia, potentea, firma oso txukunekoa, eta esan da bezala, gainera etxeko denenetik Hiru Haundiaken dokumentala hitzelarrietan azimarra genezakeena. Eta etxekoak azimarratzen jarraituz horrela segidan, esate baterako Janire Etxabek aurten 2 pelikuletan badu partea, batetik Erro, iaz Durango azokan aurkeztu zuen ura, eta aurten mendifilmera ere aurkeztu dutena Maiale Jarreta eta biek, eta besetik berriz Aize Lerroak proiektua, eta Aize Lerroaken bera da foko eta protagonista nagusia, Janire Etxabe dantzari vertikala, eta honen bestean Janire Etxabere noski azpimarratzekoa izango da. Etxekoetan, Eibartxarra, Mikel Izarralde urare azimarratu behar dugu 7 proiektuarekin, atzean Pello Osoro eta Mursego, eta izen gerutzan ikuste gertuko ditugunak dituena, dokumental hori. Esklerosi anizkoitza gai nagusi ardatza hartuta, eta Mikel Izarraldek hartu zuen bere proiektu bat, gure 7 lurraldetako gailur gorena edo korrika txikian egiterena, eta proiektu hori erakusten duen dokumentala da 7 izena duena. Eta horrela handana bat, ez da, kutxunak direnak, politxak direnak, badaude baita ere sari horrela potolo izeneko pelikulak, desate baterako, eta azken 2 azimarratuko izkizuet, Songs of Earth izena duen pelikula, Norvegiarra da ekoizpen hori, eta Norvegiatik akademiako, Oskarretarako, sariketetarako, atzerriko pelikula honenaren hautagaitzan aurkeztu zen pelikula izan zen. Eta horrek sekulako firma dauka. Horrek aztertzen du nolabait ere, zahartzaroan zenbat gauza egin hotel itxezkeen. Lehen, Herri de Luca aipatzen nuen, zakurretan sartzen zen, eta azken aipatuko dizuedan pelikula The Last Observers hildo horretako da baita ere. Bertan, protagonista, erretiroan jubilazioa hartzar dagoen bikote bat, itxasargi batean bizi dira Suedian, eta itxasargi horretan, beti izan dute langintza bat, dela eguraldia aztertzea. 3 orduro eskuz datuak hartzea. Eta, mekaniko izan den bitartean oso ondo, baina automatizazio iritsi da, eta beraiek dira, azken itxasargia, azken eguraldi aztertzaileak, eta hori utzi beharrean daude. Baina maite mitutu daude? Ikusi barezo. Kutxuna ez urrengoa alderatik, asera-aserari helduko alin badugu, ez? Gaurtengo maite zaitut hori, historio oso romantiko bat, ikusi egin behar da alabiak oraindik ere kamera aurrean pasio hori nola erakusten dizuten, eta gainera politia da, alabak egin diela dokumentala. Eta oso historio politua da, romantikoa ezin gehiago ez, da, itxasargi bat, iragarleak, adin hori dena bat. Horra besti bada baino. Bukaeran, motx-motxean erantzuteko. Hor, zinemaldian eta aritzen gara, jaialdi asko, tendirela festa asko gauean, mendifilme badu inframendifilm hori existitzen da? Badago, ez rave party moduan, baina bai txoko party moduan. Ze Bilboko lagun eta espera oso politia daukagu, bereien txokoak eskaintzen dizkigutenak, eta honen bestean zazpikaletan barrena, bai. Mira, bat baina gehiago galtzen da. Bai, rave moduan igual ez, baina biharamunak egoten dira.
Esan dezakegu, biharamunak egoten direla. Aje egoizak izaten direla mendifilmen. Hori... Lanangatik izango da. Lo gutxi 10 egun, bai. Lan asko, estresa, nekiak ere bai eragiten du noski. Saltza denerako izaten da, eta aukera ere bai. Aitor Eldoie, Mateo, plazer bat, beste urte betez, mendifilmen ingurukoak ezagutzeko aukera izateagatik zurekin, eskerrik asko, eta 10 egunetan, eutxi, erupzioari. Eskerrik asko zuei, haupa. Goizeko 11 eta minutu bat ditugu, eta Aitor Eldoien agurtu bezala, gurera hurbildu behar duguna, Zaloa Badiola lankidein zuzen ere azken ordukoaren bila egin behar dugulako salto estara. Zaloa Badiola, egunon. Egunon, bai, Aiaraldeko greba batzordeak 5.600 sinaduratik gora bildu ditu osasun sistema publiko eta duinaren alde. Eskualdeko osasun zerbitzuetan gabezia ugari identifikatu dituzte eta horiek konpontzea arduratu dadin eskatuko diote Osakidetzari. Abenduaren 12an batutako sinadurak entregatuta adierazi dute eskualdeko biztanleriaren 13,2aren sinadurak jaso dituztela eta azpimarratu dute eskaera izenpetu duten gehienak edadetuak direla. Greba batzordeak azaldu du ekimenak oso harrera ona izan duela, hain zuzen ere 5.600 sinaduratik gora batu dituztelako. Ekimenaren bidez eskakizun zehatzak helarazi nahi dizkiotelakoako osasun sailari, Laudioko eta Amurrioko etengabeko arretaguneak izenak berak dioen bezala etengabe zabalik egon daitezen, txanda guztietan beharrezko kategoria guztietako profesionalak egotea galdekingo dute. Halaber, eskualdeko Osakidetzako gainontzeko azpiegituretan ere beharrezko giza baliabide guztiak egotea bermatu dezaten nahi dute, medikuak barne baita Laudioko anbulantzia medikalizatuko txanda guztietan ere bai. Horretaz gain, herritarren oinarrezko asistentzia zerbitzuak izateko eskubidea aldarrikatu dute eta Osakidetzari ura bermatu dezan exikituko diote. Ildo beretik ere buru osasunerako zentroko arreta jasotzeko horren beste itxaron beharrez izatea, egun psikiatrak edo psikologoak hartatu ditzan zerrenda luzeei egin behar baitiete aurre eta kalitatezko arretak jasotzeko oztopotzat jo dute Aiaraldeko greba batzordeak. Datorren astean, hilaren 12an entregatuko dituzte jasotako sinadurak zein azaldutako eskaera zehatzak Osakidetzaren zerbitzu zentralaren egoitzan. Bestalde, Euskal Autonomia Erkidegoan, langabezianek behera egin du azaroan, 603 langabe gutxiagorekin, Nafarroan aldiz 95 gehiago langabe gehiago zenbatu dituzte. Espainiako Lan eta Ekonomia Sozialeko Ministerioak eta Lanbide Euskal Enplegu Zerbitzuak emandako datuen arabera, Ego Euskal Herrian 118.317 pertsona daude lan gabe, iazko epe berarekin alderatuta ere kontrako bilakara izan dute bi erkidegoek. Euskal Autonomia Erkidegoan jaitsi egin da langabezia eta Nafarroan aldiz, igo lurraldeka Arabak eman du datu honena, langabeziak 1,2 egin du bera urriarekin alderatuta eta ondoren datoz Gipuzkoa eta Bizkaia infrentzuan Nafarroak 0,32 igoera izan du. Eta bestelako albiste bat ere eman beharrean gaude, Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidenteak Jon Antolin Llorente, PSOEko komunikazio zuzendaria, izendatu duelako komunikaziorako estatu idazkari. Francesc Bayesen ordez, 2021ko uztailetik karguan dagoen Francesc Bayes ordezkatuko du beraz komunikaziorako estatu idazkaritzan. Jose Luis Abalos, Carmen Calvo eta Iban Redondo bezalako ministroak tartean egon diren gobernu krisiaren baitan. Hauexek kontatzeko genituenak. Eskerrik asko Zaloa Badiola, informazio gehiago gaur, eguerdiko 12etan hemen naiz irratian eta gu bien bitartean, bagoaz aurrera, eta giro begian egin behar ditugu hurrengo minutuak. Tornar a l'estat salvatge del cos, saber oblidar què faig i què sóc. Tornar als secrets que ens fan de socors, saber que en ells es brinden les pors. Quan el cos es torna meu, tot es mou, direcció al cel. Dóna més i més d'això que tens avui tot.
Tira futrakak, familia guztiarentzako jarduerak, show cookinak, baina euneko egun vegetalak, zuzeneko musika, estandak aukera euneko egun vegetalekin, hitzaldiak, yoga. Tornar l'estat letàrgic del cap. Badator bi begi bizimodu euneko eun vegetala sustatzen duen ekitaldia. Animalien ustiapenik gabekoa eta jasangarria den bizimodua alegia. Fikoban izango da, abenduaren 6tik 8 laizter astekoa da, eta eskertzekoa da, laizter astear den festa erraldoi honetan, bere zuzendaria Maialen Gaztainaga gurekin izatea. Egun honetan, ongi etorri bigarren kafera, Maialen. Eskerrik asko, zer moduz. Gu ondo eta zu? Baita ondo, ja esan desun modua, ja dena prest daukagu, bihar iristen dira lehenengo erakusketariak dena montatzera, eta bueno, urduri, ilusionatuak eta pozik. Bueno, hemen zera webgunean sartu eta lehenengo gauza ikusten duguna da. Doako sarrera hemen. Bibegi jaialdi doakoa da. Gero bertan konsumitzeko, ezagutzeko, beste hainbat proposamen badaude, baina ateak erabat zabalik dituen egitasmoa da. Bai, jende guztiarentzako doakoa da, eta gainera zure lau hankako lagunarekin ere etor zaitezke. Ze ondo. Oso dog friendly gara. Honetan, bai, perfecto, etor zaitezkete familian. Aizu, aipatzen ari gara, irekia mundu guztiarentzako egina begien paradisua da, baina nolabait denentzat eginiko espazioa ere, bai. Ez dago vegano izan beharrik, ez dago vegetariano izan beharrik, benetan jaialdi hontaz gozatzeko, eta ikasteko, badago espazio bat, nolabait elikadurarekin oso lotua, baina beste espazio bat askoz hausnarketa girotik egiten dena, eta divulgazio girotik egiten dena ere. Hori da, azkenean divulgazio puntu bat da, ez? Osea, denentzako irekia, egia da veganismoa, veganoak diren pertsonek, beraientzako paradisua da, noski, ze bertan dauden produktu guztiak euneko egun vegetalak dira, eta ez dago inolako, ez dakit beraientzako beldurrik zerbait kontsumitzeko, ez? Edo ez dute galdetu beharrik, eta honek zer darama, ze bertan dagoen guztia, euneko egun beraientzako modukoa da. Baina horretaz aparte guztientzako espazio bat da, ze azkenean interesa daukanak ikasi dezake eta frogatu dezake batez ere. Maialen, urte batzuk betetzen ari da bibegio, gerezpa naiz 6. edizio izango da aurtengoa. Nondik nora sortu zen bibegi? Pixkatatzera begira jarrita eta guretzat nahiko berria den zerbait sortatzen da, nik enuen ezagutzen bibegi. Nondik nora sortu zen edo ze beharri erantzun da edo? Segurazki ezagutuko dezula Bioterra. Bai. Ekipo berdina gera, eta ikusi genuen hor aldaka bat zegoela, ez? Jende gazteak zitula beste interes batzuk, eta Bioterratik tiratzen, ikusi genuen zegoela beste bizi modu bat, ez zela bakarrik produktu bat edo elikadura ekologikoa, baizik eta haratago joanez, animali sufrimendurik gabeko elikadura bat. Eta batez ere hori jende gaztea erakartzearren baitare. Horretan asko eragin dute sare sozialek, ezta? Nik geroz eta divulgazio lan gehiago egiten da sareetan, eta nik ikusten dut badagoela mugimendu bat, kultura honetan, eta sare sozialek egin dutela, denoi iriki digutela begiak iriki edo ez dakit bidea behintzat bai, ikusteko hau denontzat izan daitekela. Hori da, bai, 6 urte hauetan ere bai guk ikusi dugu, osea, boom handia gondala, ziginenetik gauza nahiko nitxoskoa zela izan dezakegu, baina gaur egun ja, denok kontsumitu dugu noizbait, ez dakite, aragia, ez aragia moduko produktuak, denok ezagutzen ditugu markak, osea, gure supermerkatuetan edo erosketa puntuetan normaltzat jotzen dugun gauza bat da. Aizu, aipatu ditut nik hemen, egoera asko edo errealitate oso ezberdinak nahazten direla bibegin, jogatik hasita, foodtrucketara, zuzeneko musikatik hitzaldietara, bada pixkat mundu begiaren
udaleku moduko bat, ez? Guk askotan egiten dugu referentzia hori Durangoko azoka bukatzen dela eta badela euskal kulturaren oasi bat, ia une oro euskeraz entzuten duzu bertan, euskal kulturak badu ikarrezko protagonismoa, eta gero agurtzerakoan utxune emozional bat hor sortzen da. Bibegik baduela pixkat hemendik ere, ez? Azkenean hor emozio asko elkartuko dira, jende asko, egun asko, intentsitate asko, eta bukaeran utxune hori, ez? Badu pixkate udaleku edo, behintzat, emozio eta intentsitatea handiko egunetatik edo badu, ez? Bai, pentsatzen du baietz, osea, guretzako hau 6 hilabeteko lanaren emaitza dela esan dezakegu, azkenean Bibegi antolatzen hasten gera ez dakite kaina, más o menos, eta bueno, badago nervio puntu hori, nor animatzen dan parte hartzera, zer eskaini dezakegun berria, gero 3 egun horietan lan pila bat, ordu pila bat sortzen ditugu, eta gero ja bukatze da, eta orain zer, ez? Bai, utxune bat sortzen da, bai. Baina segituan hasten gera bioterrakin, eta beste proiektu batzukin orduan. Beti dago zerri heldu. Bueno, aipatzen nuen hitzaldiak denetarik dagoela, nolait murgigeit ezen pixka bat programan, esan dugu, 3 egun barru hasiko dela Bibegi. Nondik nora abiatzen da eta nola garatzen doa jaialdia? Bueno, azkenean programa osatzerakoan kontuan hartzen dugu zein den veganismoaren oinarria, antiespezismoa, beti dago presente. Gero elikadura, baita ere, badaude perjuizio asko edo jende asko esaten du igual ez dela elikadura edo modu bat oso ona dana osasunantzako, eta hor beldur asko daude, eta egia esan horri buruzko nutrizionistak etortzen deanean beti da galdera bertina, baina batez ere igual gurasoak, ez? Bai da mugimendu bat oso jende gazteak jarraitzen duena baita ere, orduan. Horren inguruko nutrizio inguruko hitzaldiak izango ditugu. Cristina Lajas eta Antonio Gómez Castro hariko dira? Patricia ere bai, Ibizati datorrena, sare sozialetan oso ezagunak dianak. Baita ere izango ditugu liburuen aurkezpenak, hau ez da Durango kazoka, baina baita ditugu liburu aurkezpenak, adibidez Rocío Cano egongo da, bera oso ezaguna da sare sozialetan una familia vegana y normal moduan, eta berak bere liburuan aurkeztuko du criar no es solo una cuestión, no, criar también es política, del veganismo al feminismo. Eta musika baita ere, esan dugun moduan, baina batez ere hori, elikadura, antiespezismoa eta planetaren zaintza baita ere. Poza handia ematen dit ikusteak Anel Leux kontzertu bat eskaintzen egongo dela. Aspaldi ez dut bere arrastoa jarraituz, urte batzutan pixat iskutuan aritu dela, eta wow, rock minimalistaren giro horretan ere aritzeko aukera izango du bertaratzen denak. Aipatu dugu, nolabait lehenengo, ostiralaren arranke horretan, berriketan ariko zaretela, nutrizio klinikoa biztanleria veganoan, nolabait horrelako, ez dakit aurre iritziei edo, pixkate zientzia jarriz, eta hor, goi mailako dietetika teknikari diren, Cristina Lajas eta Antonio Gómez Castro aipatu ditugu, animalin eskubideen inguruan hariko gara, Aida Gaskonekin, Anima Naturalis erakundeko zuzendariaren hitzaldiarekin edo solasaldiarekin. Bai, Aida Gaskon eta Anima Naturalis dira martxan jarri dutenak tauromakiaren kontrako legedi popularra, edo zak nola esaten da euskeraz. Eta nik uste dut oso interesgarria dela, hau aurrera pausu handi bat da, ez? Azkenean ez dakiz, zezenketak, ez dakiz zentzu daukaten ere iritziz behintzat gaur egun, eta bera egongo da, bai. Firmak jasotzen ere baita egongo dira azokan. Baina, Bibegi jaialdian politikak eta bestelako espazioek lekua dute, baina
janariak ere, bai? Eta, bueno, lehen aipatu dut, ez dagoela vegano izan beharrik begira joateko, ez dago vegano edo vegetarian izan beharrik Garrasi tabernan gozatzeko, eta uste dut denok gozatu izan dugula, eta gozatzen jarraitzeko gogoa dugula. Idoia Garzia Garrasi tabernako, Donostiako Garrasi tabernako sortzaile eta sukaldaria ere, hariko da nolabait, bai, sukaldaritza errezetak erakusten edo, ez? Bai, showcookinak beti arrakasta handia izate dute, eta aurten pozik gaude, ze Garrasi taberna egongo da, eta Sarako efemeridat restaurantea baita ere, bertako txefa ere egongo da, Marion. Gero baita egongo dira influencerrak baita ere, Veganeandoko Miriam Faba, Elenka Santos, pixkat, ikasteko oso ondo daude showcookinak, ze azkenean guztiontzako dira, ez dakit, alternatiba politak eskaintza dituzte. Watermelon sugar high, watermelon sugar, strawberries on a summer evening. Baby, you're the end of June. I want your belly. Baina, aipatzen dugun bezala, begi izakera eta begi realitate honek sukaldaritzatik, janaritik asko zaratakoko bidea egiten du. Atentzia mandit esaterako, abenduaren zazpian dagoen animalien erabileran modan berriketan tarte honek, ez? Mito eta alternatiba veganoak desmuntatuz. Hor, Silvia de la Fuenterekin aritu zarete, mai vegan kloseteko Miriamekin. Bueno, badago esan da bezala, ez? Mundu begiaren inguruan jendeari lehenengo datorkio burura elikadura estilo bat, baina bizitza estilo bat eta posizio politiko bat ere badagoratzean, eta, hemen ere horra osnarketarako espazio bat sortuko da ez. Bai, Silvia egongo da bere itzaliarekin, berak da lehengo direktorio, moda veganoko lehengo direktoria daukan, sortu duen pertsona, eta gero igandean Fashion Revolutionekin mahai inguru bat antolatu dugu. Bertan parte hartuko du baita ere Emaus fundazioak. Gainera aurten Emausek ekintza berritzaile bat jarriko du martxan bibegin, bertan kontenedore bat jarriko dute eta jendeak nahi izan ez gero ekar dezakete beraien jantziak, gero hauei bigarren bizitza bat emateko. Aizu, eta zozketak ere badira, baina guk ere bigarren kafean gogorazi behar diogu gure entzulei, oraindik garaiz direla gure zozketan parte hartzeko, bibegin gastatzeko 100 euroko bono bat daukagu zozketan, beraz, erantzun egin behar duzu, dagoeneko jendearen erantzunak baditugu bildutago, Juri? Bai, jendeari galdetu diogu, 100 euroko txartelau irabazteko, ea zer ikusi nahi duten azokan, eta jendeak esan digu, adibidez, sukaldean nola eritu zuzeneko bat, hau da, showcookina. Umeentzako menu veganoak, hemen ere kezka, hainbatek aipatu dute, umeen nola txertatu ohitura hauek umeentzat, veganismoan pixkanaka murgiltzeko aholkuak jasotzeko eguneren bat, edo moduren bat, gabonetako menua nola egin. Hori izango dugu, Gabonetako menua, ze hori aipatzen genuen aurrekoan baita ere, orokorrean gabonetako bazkarietan pentsatu eta burura etortzen zaizkigu gambak eta arkumea, eta veganismotik oso urrun. Errezetak, nutrizioa, osagai veganokin errezeta desberdinak, errezetak, jendeak errezetak nahi ditu, veganik errezetak, pasta goixoa, pastare bai, oso ondo, ze gehiago. Hori da, show cooking gehiago. Horixe, orokorrean jendeak errezetak, show cookina, umeak hainbatek aipatu dituzte, eta gabonetako menu veganoak. Oso ondo, gainera aurten tolosar batera izango dugu show cookinetan. Miriam, lenguki makro... Azukana? Bibegin egongo da baita ere errezetekin. Perfecto. Gonbidatzen zaituzte etortzera. Miriam Ortiz, hementxe, errezeta errazak eta goxoak. Gure entzuleko hori nahi dute, beraz, badakit, Baina ala ere, aukera aukiko dute entzulek parte hartzeko oraindik, eta bihar egingo dugu zozketa, beraz, sartu oraintxe bertan gure Instagram kontura, hortxe duzuek galderaren kutxetxoa, eta idatzi zer ikusi nahi duzuen azokan, eta parte hartzen duzuenen artean, zozketa egingo dugu.
Kurioso da, ze lehen ere, bueno, aipatu dugu Maialenek, lau hankeko gure senide edo lagunak, gonbidatuak direla, eta hemen badago, uste dut, hau abenduaren 6an izango da, bai? Hor badago, txakurretak atuentzako elikadura veganoa izeneko beste solasaldi edo, bueno, azalpen bat. Carla Aparicioren eskutik, hau ere, kurioso egin zaigu. Bai, gainera berak badaukate beraien marka, uste dute katu eta txakurrentzako elikadura... Pink Peas, ez da? Pink Peas, hori da. Baina, beraiek reto moduko bat jarriko dute martxan bibegin, beraiek saltzen duten produktua guretzako ere bai aproposa dela esatu dute, eta orduan frogatzeko aukera ere izango dugu. Eta frogatu ezkero, oparitxo bat eramaten duzu. Ara? Hortxe, Pink Peas eta Lida Bet, pixkat eskutik doazen bi proiektu hori edo kontatuko dizkigute, eta hor ere izango da aukera. Orokorrean, esango zenuke bibegira horbiltzen den jendea Maialen, gehiago dela aipatzen nuen bezala zazpiat, elikaduratik edo kezkatuta, edo oso parean eramaten du bibegi kontsumitzaile edo interesatu batek bestelako, ez da egit, hausnarketa espazio hori guztia eta ikuspegi politikoa gori. A ber, azkenean nik uste dut veganoa ez den pertsona batek elikaduran daukala batez ere interesa, baina veganoak direnak elikadura ja bera ganatua daukatenez, interesatzen zaiena da batez ere bertan parte hartzen duten santuarioak, ONG-ak, animaliak laguntzen dituzten entitate hauek. Ari naiz ni hemen aipatzen ikuspegi politiko hori eta vegano izatea, bi espazio ezberdin balira bezala. Bueno, vegano izatea bada posizio politiko bat dagoeneko, eta gaur egungo gizartean ikerrarezko erresistentzia izakera suposatzen duen zerbait, ez? Vegano izatea badirudi oso autoerresa dela, baina aipatu bezala paradisu bat da, bibegi, baina egunerokoa eta urteko gainontzeko egunetan, beti dago, ez? Borroka bat, sistemarekin, azalpenak eman behar konstante bat, eta askotan, bueno, eguneroko bizitzan ezin vegano izateko lasai bizi, ez? Beti egon behar alerta eta uste dut horrelako jaialdiek Maialen mamaten diotela, ez? Espazio bat, esan da bezala, bai hausnarketarako, bai urte guztirako erramintak biltzeko, eta nolabait, autu hori izan dadin, nolabait errexagoa, ez? Edo disfrutatzeko, soilik, azkenean bertan esan moduan dagoen guztia beraientzako apto da. Orduan disfrutatu, jendea ezagutuz, hau ez da Gipuzkoar Euskadi mailako azoka bat, azkenean estatu guztitik eta Frantziatik ere jendea etortzen da, orduan elkarpuntu bat dela esan dezakegu. Eta hor, networkingerako ere nolabait espazio asko sortuko dira, proiektu interesgarri pila daude bertan, eta hori ere gertatuko da. Agurta horretik, bibegi, abenduaren 6, 7 eta 8 izango da, Fikoban bertan, eta abenduaren 6, 7 eta 8 da, ostiral larunbat igande entzuleok. Ez zuen gatik egin nik behar nuelako nire buruan antolatu hau. 6. edizio izango da, nola aldatu da azken urteotan? Pentsatzen dut, hasi zenetik orain arte, azteko joera du izango zen zerbait izan dela, edo ja hasi zen oso handi eta nolabait mantendu da hor, Maialen? Bai, egia esan mantendu da. Hasi ginean justo pandemia aurretik izan zen, eta super ondo juntzean lehengo edizioa, gero hor pandemian online edizio bat egin genuen, eta egia da elikaduraren sektorea batez ere asko aldatzen ari dela, eta orduan, bibegi mantentzen da, bai, ez da asko aldatu egia. Guri asko gustatuko litzaiguke hau, ez dakit, bioterra moduako zerbait konbertitzea, eraldatzea, ez dakit. Baina, guk jarraitzen dugu, azkenean beharrezkoa den espazio bat dela pentsatzen dugu, eta ditugun erakusketariak eta bisitariekin mantentzen da. Aizue, bibegi esan da bezala ostiraletik igandera, Fikoban, eta han, jarduera mordoa familia guztiarentzat, showkukinak, eguneko egun vegetalak, zuzeneko musika, standak, erabat vegetal diren aukerekin, hitzaldiak, yoga egiteko aukera,
futrakak, plan borobila. Denetarik. Eta bertara horbiltzeko gonbidapena luzatzen dizuegu, sarrera doakoa da, eta gainera, guk bigarren kafean, 100 euroko bono bat, kontsumo bono bat daukagu zuzketan, eta hortarako, gure sare sozialetan sartu behar duzue, gure Instagramen baduzue hor parte hartzeko aukera, eta bertan, erantzun behar duzue, zer den, bibegi, azoka edo bibegi jaialdi honen inguruan, interesatzen zaizuena edo interesatuko litzaizuekena. Edo zertan gastatuko zinituzketen 100 euroak. Zuek erantzun eta guk biharko saioaren hasieran kontatuko dizuegu nor den irabazlea eta hartara 2 egun izango dituzue antolatzeko eta ostira larun bat igande nahi duzuen momentuan ura gastatzeko. Benetan plazer bat, eskerrik asko gaur gurera hurbiltzeagatik, gurean izan dugu bibegiko zuzendaria Maialen Gaztainaga. Lan asko izango duzu oraindik aurretik, baina pentsatzen dut ondo bidean gauza asko ere bideratuta badituzuela. Beraz, gozatu alden neurrian egun hauetaz, bereziki jaialdiaz, eta akaso bueltan telefonoz badare, tartetxoa hartuko dugu, balorazio egin eta konta diezaguzun zer moduz joan den dena. Eskerrik asko zuei. Mila esker Maialen. The coffee's out at the Beachwood Cafe, and it kills me 'cause I know we've run out of things we can say. What am I now? What am I now? What if I'm someone I don't want around? I'm falling again, I'm falling again, I'm falling. What if I'm down? What if I'm out? What if I'm someone you won't talk about? I'm falling again, I'm falling again, I'm falling. And I get the feeling that you'll never need me Goizeko 10:27 minutu, segituan gurekin izango dugu, ez? Honeko badugu gurekin Maialen Tellabide, Maialen Gaztainaga agurtu dugu, eta Maialen Tellabide gurean da. Baina, hementxe, Harry Styles entzuten ari garen honetan, badugu zuekin elkarbanatzeko beste zerbait ere. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Zer Juri? Erdau. Pozaren erdia. Pozaren erdia? Bai? Hau da Arkaizkanoren eriotza. Hau da labankadaren lehen denboraldiko bigarren atala. Eta, aitzaki bezala erabiliko dugu. Ez duzuek gaur bigarren atala hemen entzungo. Sartzaitezkete podcast plataforma guztietan, baita Spotifyn bertan ere, eta bertan entzun ahal izango duzu, baina kontua da badatorrela, ostegun honetan estrenatuko dugula, labankadaren bigarren denboraldia. Niruduri nago, Arratsalde on entzuleok, ez genuen alakorik espero. Gure podcast Goiuri histereon daukagu. Viralizatu egin duzue. Nire ametsa egi bihurtzen ari. Ez da Goiuri, Naia da. Naia eta Unai dira. Naia eta Unai ikertu beharko dute zer gertatzen den. Atzo 2 izen esan genituen Goiuri. Ni ez dut gogoratzen zein esan genituen. Iñaki Salvador? Iñaki Salvador aipatu genuen, bere izango da labankadaren bigarren denboraldiko protagonizetako bat. Bai, aipatu genuen bueltan zela Iñaki Soto Lakarra lehendakaria esan barroan, ez da lehendakaria komisarioa. Lakarra komisarioa. Paperean. Esan dezakegu Pirritx egongo dela? Aiora Zulaik gurean izango da. Bai. Zegia santzuk misterioan pentsatzen duzu, hilketa, baiketa, lapurreta eta horrelakoan pentsatzen duzu, eta zalantzari gabe, lehenengo pertsona burura tortzen zaizuna Pirritx da, Zalantzari gabe, bai, gure
gure panoramako pertsonarik misteriotsuena. Bai, hori, esan dezakegu egera Zulaika egongo dela, Pirritxe egongo dela. Bale, ostegunan estrenatuko da, baina Pirritxe ez duzu entzungo oraindik ostegunan. Oraindik ez. Beste norbaiti kontatuko dugu? Askari gara kontatzen. Askari gara kontatzen, baina bueno. Eire maila zegoela esan genuen, atzo? Ez genuen esan? Ez genuen esan? Bai. Eire maila ere egongo da? Esan genuen. Eskerrak eire hor dagoen konfirmatzeko, eire maila konfirmatzen digu, eire maila egongo dela bigarren denboraldian, eire mailaren papera egite. Eire mailaren klodoko fitxa falta zaigu orduan. Eire mailaren klodoko fitxa. Egin dezatela gure diseinuko kidek. Osea, goiurari da irratsaio bat egiten, aginduak ematen, olatu aparrean zabiltza. Bai, ez dakit entzun hauten, baina bai. Eire maila egongo da, pertsonaien artean eire maila dago. Baina entzun zaituzte. Zein gehiago, esan genuen Imanol González Gurrutxaga ere, egongo zela. Baina ez Imanolen paperean. Ez, Mikelen paperean. Mikelen paperean, hain zuzen ere. Oian Amaritoren egongo zela esan genuen, baina bai badaude izen askoz gehiago eta noski da. Dana kontau dezute, ja. Kastu guztia. Ez, gest estarrin guztiak izkutuan daude oraindik. Gest estarrinak izkutuan daude. Bai. Estarrinak berotzen ari dira, grabazioak egiteko. Osondo Julen, 5 minutu lagunik gabe. Biziterri dara mat. Jure! Ze triste! Baina zuek ulertu duzuen zentzuan. Bizte osoa dara ama, txiste txarrak egiteatik horrelako komentarioak entzuten. Vale. Ez lagunik gabe. Ados. Vale. Ez dramatiko jarri zareten. Bueno, baina hortxe geunden, Bai. Nun gunden. Osea, pentsatu degunean hola zala hortxe geunden, bera laguntzeko. Bera laguntzeko. Bere alboan. Ja, ni berriz 5 minutu lagunik gabe uzten. Horria, bizitza, Julen. Bizitza erdiaren erdia, honek kendutako 5 minutua dira, lagunik gabe. Beraz, horrek esan nahi du, txiste txarrak erdiak honen entzun dituela. Bai. Baze bi. Eta beste erdiak nik egin ditut, eta Julen egin entzun ditut. Haze parea. Bai. Karakola eta barea. Labankada badator, esan da bezala, ostegun honetan Durangoko azokan estrenatuko dugu labankadaren bigarren denboraldia, eta bertan, nolabait tramaren abia puntua kontatu dizuegu jadanik, edo kontatzen ari gatzaizue. Agertu dela, Mikel Laboaren disko berri bat, inedito bat, etxean egindako grabazio batzuk. Bueno, berria. Dura 6 urte hiltzen Mikel Laboa. Bai, eta diskoak baditu akaso 25. Bai? Enik bidatu bat emango dizu. Karbono 14ekin aztertu dute eta... Disko horrek behar du izan 1990 eta 90 baino beranduagokoa. Eta orain ja pistak ematen ari zara. Eta ezin dituzu pista gehiago eman. Bihar tramardik ortako ez martxon. Inigo 5 minutu lagunik gabezu baita ere, ze bestela hemen dena kontatuko duzu. Ez. Hori. Eta Mikel Laboaren disko hori laportu egingo du norbaitek. Hain bakigu lapurreta bat dagoela. Hori esan genuen, Ez dut, esan, kontatu zudan ezer, eta 1990 datu bat, garrantzitsua, badu bere pixua, baina oso zaila lotzen dramarekin, Asko jakin behar da, Mikel Laboari buruz. Hori izango dizuegu. Bada torrela labanka oso orduri gode. Entzuleak hemen gaude. Tensioa. Ritzer Kata edo ez da nola da oskatu. Ritzer Kata hau erabiliteke egia esan suspenseko podcast bat egiteko ere. Bai, bueno, piezez da Ritzer Kata ditzen, albuma, bilduma bat, musika Ritzer Kata ditzen dana da lehenengo pieza. Eta bai oso tensoa da, baina aldi berean tensiorik ez duena. Sostenuto bat, numero 1. Zenbat nota daude hemen? Hasi azterketakin. Baintxe bi. Bueno, eta bajoa 3, ez? Ez. Berdina da, oktabatzen ari da. Demora guztian la da. Demora guztian, entzuten izaten dana dela. Pianoko la guztiak entzun goitu zuen. La. Ez. Aurre. Joine... Inigo, osea, 2 ordu lagunik gabe. Tontoentzat. Bueno, tontoentzat ez. Musikala ez den beste adimen
batzuk ditugunontzat. Oso ondo esan duzu. Nola da posible nota bat izatea eta hain desberdin sonatzea? Altura ezberdinetan dagoelako eta erritmoari galako aplikatzen, eta baita ere artikulazio ezberdinak dituztelako nota horiek. Jazta. Zuk ikasi duzu, inoiz ikastolan, do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bai. Hor erdian badaude sostenido, edo molak, bueno, nota alteratuak, baina 12 nota horiek bukatzen direnean, urrengo 12 hasten dira, nota berberak dira. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, eta hori, dago, piano batean, 6 oktaba dira? Zazpi. Nota berbera ez dira? Ertzi ezberdinetan daude, baina proportzionalki berdina dira. Ados. Eta berdin afinatuta daude gainera. Hori da, hitz egin genunian, bajen inguruan, komendatu nizuen afinazio temperatuarena. Pues horregatik, bestela naturalki ezin daiteke hainbestela berdin entzun. Baina hori da asuntoa. Baina, bueno, gaur ez duen hortaz hitzein behar, gaur bigarren astez jarraian torturatu nahi zaituztet musika garaikidearekin. Vanguardietatik oso gainetik pasatzen Maialen, eta euren tartean merezi duela iruditu zaio. Bai, iruditzen zait, bai. Baina aldi berean konstiente naiz pixka tortura txiki badela, baina eskatu horrengo astean nolabait konpentsatuko dut. Lasai, zoragarria da Maialenek idoian jarri du, bigarren astez musika garaikidearekin torturago zaituzte dela pentsatu dut, da gero jarri du, bromi. Bromi, ez da inbromi, Bueno, ja, ez da inbromi, baina, bueno. Ez aino zondo, hemen, ikastera etorri gara. Hori da, bai. Kontua musika garaiki da uste duguna baino garrantzitsuagoa izan dela azkeneko 50-60 urtetan, eta korronte musikal hauek, aurreko astean esan izan bezala, balio digute hobeto ulertzeko gaur egunean entzuten dugun musika akademiko garaikidea, non ordaintzen dezun diru bat kursalera joateko, eta ematen dizute Jesukriston libreto potoloa, ez dezu ezer ulertzen, eta gehatzea pixkat, berdin. Orduan, bueno, kontua da... Diru gutxiagorekin. Hori da, diru gutxiagorekin, eta denbora gutxiagorekin ere, bai, gauza, dana esan berda, baina, bueno, ni egon naiz kontzertu horietan, eta musikari izan da, eta hori, eskotan sentitzen duzu, ez dut hau lertzen inundik inora, baina eskegia da oso intelektualak dian piezak diala, eta trasfonda handia dukate, musiketik kanpo dagoen trasfonda dukatela, hor dago asuntoa. Ez duzu musika gatik ulertzen, baizik eta kontekstua gatik ulertzen duzu. Orduan, bueno, kontekstu hori zein dan ulertzea nire asmoa, lortuko eten ja, beste batako, baina, errepaso txiki bat ingo dugu. Wagnerrekin hasi ginen, Tristan eta Isoldarekin, nola bazegoen preludioan, akorde sorta bat, jada ezintziala tonalitatetik aztertu, eta tonalismoaren ateak irekitzen zituenak, ez? Nun ez geneukan zentru bat, baizik eta ja 12 notak garrantzitsuak dira, eta batetik bestera mugitu gaitezke, besterik gabe, mugimendu interbalikoen bitartez. Alegia, intervaloak dira noten arteko distantziak, besterik gabe, ez daukazu araurik batetik bestera mugitzera behartzen zaituna, beraz, edo nola mugitu zaitezke. Hori da tonalismoaren abantailetako bat. Ze gertatzen da, ismo asko sortzen diala hemendik, korronte estetiko desberdinak sortzen diala, diala impresionismoa, nazionalismoa, eta guri interesatzen zaiguna dela modernismoa. Eta hemen datoz, 20. mendeko abanguardia guztiak, beraz, has gaitezten ja zuzenean vanguardiakin. Lehenengoa, futurismoa. Pasan itzala oso gainetik aurrekoan futurismoa esplikatu nunean. Entzuten egana da, serenata per intona rumori e instrumenti. Serenata per intona rumori e instrumenti, ze polita. Rumori. Izen bura bera oso polita da. Bai, entzun. Jolen, baina troño. Fardo. Mikroak irikita daude, barkatu. Zerrak gaizki egiteko grabazio bat. Hombre, ez dago Tiny Deskeko materialarekin eginda, hori zalantzari gabe. Zer uste grabaketa uste originala dela, así que pentsa. Kontua da, hau da Rusoloren... uste dela Giovanni, baina ez den nahi klitxe bat izan italiarrekin. Ez dakit Giovanni deitzen den edo Giuseppe edorrelako zerbait, baina bueno. Rusolo, Antonio. Rusolo, Antonio, espale. Antoñito Rusolo. Nini arrazakeri mota izan da hori. Ez que banekin zukala izen oso tipikoa, baina nintzen gogoratzen zein. Baina bueno, Rusolo. Rusolo eta Pratella uste dela bestea.
pues bi hauek beste hainbat artista futuristekin batera, pues behaien movida garatu zuten, eta kontua da futuristek gora ipantzen zutela pues, mundu industriala, mundu belizista, oza, gerraren alde zeudenak ziren, eta hemen behan gaztelera zakat idatzi, eta euren fundamentuetako, manifestuetako begatzigarren puntua da, queremos glorificar la guerra, única higiene del mundo. El militarismo, el patriotismo, el gesto destructor de los anarquistas, la idea por las cuales se muere y el desprecio por la mujer. Bueno, hau itzuli egin barko dugu momentu batean. Guda glorifikatu nahi dugu munduko higiene bakarra, militarismoa, patriotismoa, anarkisten keinu suntsitzailea, emakumearen gatiko mespretsua, eta ideiak zeinengatik hil egiten garen. Bai, bueno, ederra. Gentea, pertsona hauek tope lasai bizizian, ikusten duzuten bezala, ez zeukaten inolako, ez dakit, kezkarik ematen dunez, baina, bueno, kontu da, Rusolok plantatzen duna pratelarekin batera, da zarataren, zarata arte bezala eta zarata moldeatu daiteken soinu bezala. Eta orduan, intonarrumori deitzen dian makina batzuk sortu zitun, eta pues, entzun dugun bezala, pues, musikara gehitu zitzaion. Instrumenti hau, instrumentuen asunto hau, onartu behar da, denborarekin galduzula, eta instrumentuak albo batera utzi zitun, da zarata bestik etzun planteatu. Baina, bueno, zorionez, nire iritziz, zorionez, futurismoak gutxi irauntzun, eta jende hau, pues, jaio zen bezala hiltzan, eta jazta. Baina, bueno, jarraitu dezagun. Bienako bigarren eskola, Alemanian. Alemanian, gaur egun ezagutzen dugun Alemanian. Bere garaian, etzan Alemania deitzen, baina, bueno, ubikatu gaitezen. Hau da, agian, garrantzitsuena, eta aurreko astean pixka bat gehatu nintzala gehiago kontatzeko gogoakin, baina, bueno. Bienako bigarren eskola, deitze zaio bigarrenaz, lehenengo agontzan, izan zala klasikoen mundua, klasikoen garaikoa izan zala, zuzendu beharko dit, batematek badazpada klasikoko batek, baina ez baldin manabiloker, Mozart, Haydn eta Beethoven. Ez baldin manabiloker. Esango nuke hiru horiek diala, baina, bueno. Kontua da, hiru hauek instalotu zituzten garai klasikoaren nondik norakoak, musikalki, estetikoak, formalak, tonalitatekoak eta gauza bedanak, eta 1923an horrelako zerbait, Schoenberg eta bere ikasleek, Alban Berg eta Anton Webern, batez ere, instauratzen dute edo ematen diote horrelako jaiotza Bienako bigarren eskolari, non lehenengoek plantatutako guztia pikutara bidaltzen duten. Osa, guztiz, 100% hausten dute horrekin. Eta naiz eta hasieran atonalismoa landu zuten, gerora dodekafonismoa dator. Dodekafonismoa, pixkat izenak esaten duen bezala da, 12 soinuen musika. Bai? Kontua da, 12 soinu hauek ez ditugu ordenean entzuten, baizik eta konpositoreak erabakitzen du ze ordenetan dauden, eta ezin dezu berriro nota bera erabili 12ak entzun arte. Hor dago asuntoa. Osa, zuek iten dezu orden konkretu bat, nahi dezuna, eta ezin dezu berriro do erabili, beste 11ak entzun arte. Edo beste modatara zaluta, hau da bingoa bezala. Denak tatxatzen dituzun arte, ez dizute kartel berri bat ematen. Hori da, ni más ni menos. Eta orduan... Oso egokia, testu ingurura egokitu den adibidea, oso ondo. Niri gustatu zaite. Musika klasikoarekin bingoa, ondo. Horrelako, hau da musika klasikoa, musika garaikida. Julen, mesedez, ez zara ezer ulertzen ari. Ez, baina gezurra mateu, baina terminologia garrantzitsua da, bestela ez tenga kontzeptuak nazten. Ni Maialen Telabidek lehenengo egunean kursu hasierakoan egunon esan zuenetik, ez dio dezer ulertu. Zukoza esan maizut, oraindik serialismo integralera eskara iritsi. Ez da zuregati Maialen, niregati da. Ez da egia, ulertzen diozu. Bai, baina gaiak, ulertzen diot, baina gaiak dira niretzako, hor dodekafonismoa eta... Gero badator serialismo integrala. Eske, bai. Izenburua bera. Aurreko astean jarri nizuen Pierrot Luner eta Fede Erratas bat ingo esan nun dodekafonikoa zela eta gezurra da, atonala da. Dena dodekafonikoa da, hau, Klavierstuk opus 33A. Entzun dezagun osorik, da horrela nabarituko duzuen nola guztia deskonfiguratzen den. Osorik? Bueno, osorik, gutxienez hasieratik.
iruditzen norabiderik ez daukan musika dela. Osea, ez dakizuela nundik nora doan. Pentsa, entzulen artean dago norbait pentsatzen. Hau da, ume bat piano gainean jarri eta eskuak astintzen hasten denean bezalaxe. Badago pixkat hortik. Bai, badago pixkat. Sonoridadean, gero badago teknika edo lege bat behartzen duena musikaria zerbaitera. Nik pentsatu nuna izan zen, armairuan, dazkasunean, ez dakit, kasualak eta sartaiak pilatuta da hasten dianean erortzen, horrelako zerbait. Osea, niri horrelako zerbait ekartzen ziten gora. Galdera, adibidez, esan duzu 12 nota, 12 soinu, esan genezake. Laugarren soinua jotzen duzu, eta gero beste guztiak pasarte ezin duzu berriz laugarren hori jo, hori da? Ezin duzu jo... Ez du sonatu behar laugarrenak. Hori da. 13 erart. Hori da, baina gero 6garren soinuarekin ere berdina pasako da. Claro. Orduan, aldiero berdina egin behar duzu? Errepikatu behar duzu sekuentzia? 13 notena? Hemen dator orain, dodekafonismoak etzun beti errespetatzen serie berdina, ze serie horrekin zuk egin dezakezuna da transportatu, alegia. Entzun dezuna, igo dezakezu, irudun bat gora, alegia hasi berrean do, nastentzeran mi, baina indituzun distantziak errespetatuz. Bai? Orduan, orain, mi lehen entzun dezu igual 7garren postuan, baina orain entzuten dezu lehenengoan. Bai, osea, igo dezu, imaginatu zure zenbaki seria zela 2-8-4. Pues orain indezu dana bider 2, eta orain da 4-6-8. Ja bia puntu aldatzen duzu, orduan ja aldatu dezakezu. Bai, baina proportzioa berdina. Hori da, proportzioa mantenduz, baina, vale. Matematikak, kolegas, osea, ez da inbeste, ez da inzaila, Nere, matematika. Suspenitzen dituen bi ikasgaiak, musika eta matematika. Eta bai izaten diazu, matematika erabili behar duela musika ulertzeko, nereak egin du. Bai, egia esan, bai, bueno. Ni alare asko zalegoa naiz serialismo integralaren, orain iritsiko gara. Bai, serialismo integrala da hau guztia, baina esteroideekin, eta ez da broma, serialistek planteatzen dutena da, ez direla bakarrikan noten ordena errepikatu behar, baizik eta baita ere ze ritmo egin dezun, ze artikularizio erabili dezun, eta baita ere ze dinamika erabili dezun, nota bakoitzerako, alegia 12 elementu ezberdin, behin da berriro, modu serial batean errepikatzen dianak. Hau egiten zuten ondo, xake jokalariek. Bale, pues begira, nik xakean inguruan ez da egite zer. Xake jokalari batek memoriza ditzake, balizko urrengo, gero eta hobea izan, urrengo 89 mugimenduak. Bale. Serialismo integrala egiteko, egiarazu gaitasun bat memorizatzeko, ez? Bai, horretik idazten dute, baina. Kuadrikulismo ere ditu genezai, oke? Bai, nire iritziz da egin den gauza zerebralena, eta gustatuko litzaideak entzutea bule idazlearen eta zuzendariaren struktur en. Voilà. Estupendo, verdad? Osea, hau da, niretzat... Osea, eske ez dut esango hilda dagonik, zeba ez? Pertsona batek jotzen dut, hori dana, baina niretzat pertsonalki ez dauka heldulekurik. Osea, niretzat pertsonalki, arte bezala ez dauka heldulekurik. Baina gu bezala pianoa maltratatzen dugun ontzat, guk badakigu zer egiten dugu, serialismo integrala egiten dugu. Nahi gabe, baina serialismo integrala. Ez pentsa, ze uste zuena baina askoz kalkulatua dago, zuena ez. Hori dugu. Zuena ez, baina bueno. Orain jarri diezaiogun honi pixkat goxotasuna eta entzun dezagun txostako bitzen bigarren baltza eta horrela da lasai. Herriko banda guztiek jo dute hau. Bueno, neoklasizismoa, bai? Eskerrik asko neoklasizismoari 20. mendea lasaiagoa bihurtzagatik. Pues hemen ditugu Stravinsky, Prokofiev, Hindemith, Bartok, Shostakovich, daude pila bat. Eta dana esan behar da, guztiak pasatu dian lehenago edo beranduago neoklasizismotik, esango nuke Schoenbergek ere bai ekidula bere horrankatxoa sartu duela, putzu hortan, eta esan zuen, hau da betikoa, ez, hemendik jo ningo naiz. Ura hotza dago hemen. Baina Stravinskik adibidez bai eukizun bere fase neoklasizista, primitibista, dodekafonikoare bai, osea, hemengo idazle asko, hemen egontzian, neoklasizismoan egontzian denbora batez, baina salto egin zuten baita ere.
Pixka bat, 19. mendeko ordena ekarri nahi zuten baita ere, eta ez edila dana izan vanguardia, ez? Eta, pues, kuriosamente, kontserbadoreak izanez, vanguardistak bilakatu zian. Honek estatu batuetan eukizun bere biziko arrakasta, esan dezakegu, baina bueno, Europan ere asko garatu zen, eta askok nazionalismoarekin bazeukaten harremana, dana esan behar da. Ez azkenean, pues, adibidez Shostakovich konsideratzen da sovietarren idazleetako bat. Pero igual Shostakovich galdutu izan bagenio, igual berak beste zerbait izango luke, baina bai, osea, bazeukan neoklasismoak nazionalismoa goraipatzearekin asko. Ze bai. Eta jazta, osea, Borsak, Mahler, abedanak oso neoklasikoak zian. Baina, bueno. Venga, voltatuko gea berriro minera, eta mikropolifonia eta soinu masak entzun ditzagun. Ligetiren Apparitions. Posible baldin bada lehenengo minututik aurrera. Hau, partitura batean idaztea posible da? Bai. Irakurtzea beste kontua. Bai, hau partitura baten idazten da. Oso jota egon behar duzu partitura batean idazten. Bai, garaiontako idazleek euren teknika propioa garatu zituzten behaien kontzeptuak idazteko, eta digamos, zeinu desberdinak sortu zituztela. Baiek ulertzen dituztenak, eta interpreteari esplikatu behar zaizkionak, ze klaro zituzten jutzen. Bai. Baina, bueno, entzuten dezuena densoa da, ez da? Osea, soinu oso densoa da, masa bat, ez? Eta mikropolifoniak daukan asuntoa da, mikrotonalismoa polifoniarekin nastuta, horraitik da mikropolifonia. Osea, mikrotonalismoa da noten artean dauden notak. Osea, guk ditugun 12 soinu horiek, pues, gehiago izatea, ez? Noten arteko distantzia hendik murritzeagoa izatea. Bueno, pues, hori dana elkartzen dezunean, soinu masa hauek sortzen dira dela planteatzen duna ligetik. Klusterrak dira soinu masa estatikoak, bai? Osea, entzuten dugu dana batera, osea, ni jo naiteke horra, nere bi eskuekin jotzen dut, eta entzuten duguna da kluster bat. Baina mikropolifoniak dinamikoa da. Mugitu egiten dira linea horiek, mugitu egiten dira, eta da pixka bat erleen soinua bezala. Osea, nola mugitzen dean ez du denbora guztian berdina entzuten, ez da estatikoa. Osea, mugimendua dagoela entzun dezakezu. Erle pila bat elkarrekin daudenian, ez? Ze egan daude, eta hori dana, niri horrek gogorarazteit. Baina, bueno, baina, klaro, batek esango du, nik olako musika ez dut inoiz entzungo, ez dut inoiz zaitu. Ba, bueno, zuzenekoan konektatzen duenak ikus dezake agian Odisean el Espacio, ikusi baldin badu, 2001 Odisean el Espacio, pues Ligetiren Atmospheres entzun duela, kontu datu gabe, eta balio izan diola Stanley Kubrickena da, ez da, Odisean el Espacio. Bai. Berak planteatzen duen ezagit, atmosfera hori, precisamente, superrondo sonorizatzeko balio diola. Eta orduan hori, musika garaikidea askotan entzun dugu, baina ian ez ginen konstiente. Eta ona iritsi nahi nun. Asko kontsumitzen dugu, musika hau, naiz eta ezin etxi. Eta zineman oso erabiliak dira musika hauek. Ino, indiazu spoiler bat izugarria, baina... Eta DJ lanak ere bai, Bai, baina spoilerra ere bai. Labankadakoa kontatzen bukatuko izan martxan. Zer da, hau, entzuten nahi gana, hau? Esan, Julen. Psikosis. Bueno, pues hemen entzuten nahi gana, mikropolifonia estupendo bat, Bernard Herrmannena, pues Hitchcockekin batera garatuzula pila bat estilo, hau. Osea, así que bai, musika garaikidea entzuten dugu. Ez gara igual, kontzertutera juten, baina entzuten dugu. Eta, pues, hemendik aurrera, pues, juten baldin bazeate, pues, bueno, kontekstu pixka bat gehiago dakazute, entzuten aizatenan inguruan. Eta gauza asko batzen utzi ditute, baina, bueno. Kafezalentzako kafea, bigarren kafean, zer esango dizugu, hau oso kafezalentzako kafe izan da, Bai, baina saiatu naiz harina egiten, ez dakit, asko batzean utzi ditute, zen minimalismoare badago, jazza, adibidez, vanguardia bat bilakatu zen, ez dut mikrotonalitatean inguruan gehiagitze egin, ze hori da igual tensoena, baina, bai, ez kaskatu nik urrengo hastian, karriko ez zerbait hau guztia konpensatzen duena,
eta holan erekin etxatea zerratuko bi astez. Ez gara inoiz eserretzen Maialen. Bueno, baina gutxienez ulertuko dezute zer esaten dudan. Eta ez zaituz matematika egiten jarriko goiurin. Eskerrik asko. Ez horregat. Ego, interesgarri iruditzen zaite, ez dut ulertzen, kosta egiten zait, baina oso ondo azaltzen duzu, eta izu, ondo dago jakitea, baien dena ere ez dugula ulertu behar izu. Baina zori da, ederra. Oso ondo inigo. Zentzuri bilatzen ez diezuen gauzei, derrepente entzuten duzu eta zentzua bilatzen diezu. Esan nahi dut, horren zuten diez zarata hoi dena partitura batean daude, eta irakurri egin behar dira, eta hori nik horrekin bun egiten dut. Bai, da gero dago adibidez gauza bat deitzen dena piano preparado, pues dala pianoari gauzak sartzea, bai, kontekstu saldatu dugu eguneko. Guztiz? Nik ikusieten arraroena izan da bost taladro bat sartzea pianon barruan. Wow. Eta horrek eman ziten hola poltsikoan min bat eta bihotzean min bat, esatezu piano horrek balio ditu 30.000 euro, kursaleko piano horrek balio ditu 30.000 euro, ze osperaiteu bost taladro batek hor barruan. Eta, ez daki, osea, zan pinball moduko bat. Ari izan bost dunak jo nahian. Eskerrik asko, entzuleok nire txistea onartzeagatik. Zuzendaria, zingo dugu. Lur jota daude Julen eta Maialen, lurrari begira ere. Bai, eske belarritakoan zer izait, zestakit geldik egoten, nagoen ez topatzen, baina ben. Nire itze belarretako eroria. Lur jota utzina duzu. Gizajoa. Aizu entzuleok, pixkat konpentsatzeko Katy Perryren kantu batekin egingo dugu gaurko agurra. Pertsonelki, ez dut esango ofenditu iten ditenik, baina Katy Perry, serio, altzen un beste dozer gauza. Dodekafonismoaren. Erabaki du Katy Perry. Hau baino, ez dakit, azalekoagorik, popero, errexago, deskontekstualizatuagorik, ez zaitu okurritu. Bueno, hori egia da. Vale. Baina Lady Gaga, jo que se. Osa, jarri berban mezu pop, jarri... Lady Gaga ondo. Jarri Miley. Beda Miley. Nola, Party in the USA. Baina nahi noen zerbait, gure errespetuarekin kontatzen ez zuena. Vale. Bueno, haizu nik hori zelantzan jartzen dute. Nik ez dut nahikoa ezagutzen Katy Perryren... Niri roar gustatzen zait. Diskografia esateko gure errespetua merezi ez duela. Nik ez esan merezi ez duenik. Errespetua danok, osea, errespetua mundu guztiak merezi du. Ez duela, baina ez du, esan duzu, ez duela gure errespetua. Hori da, ez du, beste gozan merezi duen. Baina zuek ez duzuek Katy Perryrekiko lako errespetu zeharik. Lady Gagarekiko baduzu, Eskian, Lady Gaga edo Beyoncérekiko nik mirespena dakar. Mirespena, Mileyrekiko ere badago Katy Perryrekiko ez. Mirespena ez, baina errespetua bai. Bueno. Seguro Katy Perryrekin txister bat egingo zenuten inoiz. Ingo ez duzuk leheno berandu eta txarra izangoa. Hoi bai txiste hona. Julen Goikoetxe horbe oso! Energia asko erantzun gutxi. Zen airek esatea. Bihar arte, bihar hemen izango izeta. Bai, bihar ere bai. Bihar gehiago, bigarren kafean entzuleok goiurez izarandia bihar arte. Bihar arte. Maialen Teiabide Barkero, datorren... Urrengo nere DNI-a botako ez goita. Beti izatu ditut bia bizenak, zurekin inoiz bia. Ez. Izanatik. Vale, Teiabide Barkero. Datorren aste artean hemen txizango gara? Irekitzen gane maia zuatia, bai? Zure zain? Egongo beha guaindik resakarekin. Bai. Entzuleok alde egiteko ordua iritsi zaigu, badakigu azken minutuak gogorrak izan direla nire txisteekin, ez Maialenen vanguardiekin, hori akaso izan da gaur gertatu denaren... Kontrastea lortu ezu. Neria harina bilakatzia lortu ezu. Ikustaldezu, helburua zen hori da. Komunikazioaren sena hor bizi du horrelakoetan. Entzuleo, bagoazela tontakeria gehiago esan horretik, informazioaren txanda oraintxe hementxe naiz irratian, eta esan dakoa, bihar gehiago goizeko 10:05 hementxe bigarren kafean, zaindu, aio! Keep calm and bigarren kafea.